nazazu besarkatzetik utzi, ez nazazu argitara eman, ez begirada biluztu. Dakargun doinua zure eguna ospatzeko, egun berezi honetan zuzara izar nagusia, espreski irrietan laiko zatzeko unea, argazki desente ingo ditugu luzaroan oroitu.
zerbait esateko, entzuna zazu, bota hauek ibiltzeko, egin izan dira. Oraindik sentitzen du, berriz gaudela iragana. Lotxaz eraman gaituztela, plazaren erdi-erdira. Iritsi da honea, urrezko kainola usteko. Batuko garaiz baguztia, askeran egiteko. Armairuan gordeta, oiturak bizi dira, trapuzarrak erretzea, bengoz komeni da. Federik eratzen bada, apur bat erakutsi zazu. Demenak berdinak bagara, eredutzat hartu. Iritsi da honea, urrezko kainola usteko. Batuko garaiz baguztia, askegan egiteko. Atera gu atera gu atera gu atera gu atera gu atera gu jada duzu zer ikasi, nor zaren galdetu, eskua izkutatzen hasi, zerbait ezagutu. Joku dirudiena, amets gaizto bihurtzen da, maiz begira baino zoena, itxura estaltzen du. Iritsi da honea, urrezko kainola usteko. Batuko garaiz baguztia, askeran egiteko. Atera gu atera gu atera gu atera gu atera gu Langileria antolatu. Gizartea eraldatu. Langileria antolatu. Gizartea eraldatu. Eskerrak, Arima Sol, eta orain egunon guztioi, eta zera emango diogu 16. Kongresuko 2. jardunaldiari. Gaurko gai zerrendaren arabera, ponentzia eta ponentziari jarri dizkiogun emendakinak eztabaidatuko ditugu, ondoren ebazpenak aurkeztu eta bozkatuko ditugu, eta bukatzeko
urrengo 4 urtetarako sindikatuko zuzendaritza aukeratuko dugu batzorde eragilearen hautagaitza bozkatuz. Hasi aurretik ohar pare bat, hor mobil bat agertu da eta informazio mailan dago, osea, norbaitei falta bazaio, pasada dila, eta gero dago mai bat ere gauz galduen mai bat, eta horre badaude gauza batzuk, osea, eta bestetik, mesedez, norbait kongresistaren bat akreditatzeko falta baldin bada, akreditatu dadila, gogoratu atzo arratzaldean jaso genula postan QR-a. Eta, ekin diezaiogun ja lanari, eta esan dugun bezala ponentziaren aurkezpenarekin hasiko gara, osea, horretarako mesedez, igo zaitezte ponentzia batzordeko kide guztiak. Aitor Murgia, Amaia Muñoa, Pello Igeregi, Leire Txakartegi, Saio Aurriza, Ester Arruti, Egoitz Iturbe eta Ester Saavedra. Lehengo atala soziopolitikoa Aitor Murgiak egingo du, bigarrena politikoa eta aliantzai dagokiona Amaia Muñoak, negoziazio kolektiboaren atalean Pello Igeregi izango da, eta azkenik antolakuntzako gaiak Leire Txakartegik aurkeztuko ditu. Beraz, ponentziaren aurkezpenari ekingo diogu eta zuena da hitza. Eskerrik asko, Edurne. Zer, kaleak erre zenituzten atzo, azkenean, ziur nago zuetako batzuek baietz. Kapitalismoaren aro neoliberala agortuta dago, eta hori islatzen dute egun ditugun hainbat krisik. Azken hamarkadetan, Estatu Batuak izan duen hegemonia galtzen ari da, eta Txinak protagonismoa irabazten doa. Trumpen politika deshumanizatuak, munduko hegemoniari eusteko alegina baino ez dira. Honekin batera, gerra estrategiaren eta belizismoaren edapena ikusten ari gara, zeinak helburu oso zehatzak dituen. Egungo sistemari eustea, baliabide natural mugatuak pilatzea eta kontrol geopolitikoa. Eta honetan, Europa da estrategia belizistaren erakusleetako bat, bere berrarmatzeko planarekin. Badakigu ordea zer diren Europar Batasuneko planak, Next Generation funtsekin ikusi genuen bezala. Enpresak eta kapitala diruz hornitu, gizarteari murrizketak aplikatzen zaizkion bitartean. Gogoratu behar dugu, gure hazkunde eredua oinarrituta dagoela jasanezina den natur baliabideen ustiapenean. Botere ekonomiko eta politikoak kolapsatzen ari den sistema bati eutsi nahi dio, eta gutxiengo baten mesederako planetaren baliabideak kontrolatu nahi dituen estrategia neokoloniala garatzen ari da. Komunitate eta herrialde osoen espoliazioa eta menperatzea betikotuz. Teknologia ere, enpresa handien esku dago eta langileen lan baldintzak prekarizatzeko erabiltzen ari da. Eta aldi berean, kontrol soziala areagotzeko eta eskuin muturra indartzeko tresna eraginkorra bilakatzen ari da. Eta hau gertatzen ari den bitartean, ezkerra sozialdemokraziara jolasten ari da eta sozialdemokrazia desagertzen doa. Euskal Herrian, krisian hitz hauek, hamarkadetako politika neoliberalak aplikatu diren testuinguru batean garatu dira. Gobernatu diguten edo gaituzten alderdiek lan baldintzen desarautzea sustatu dute eta enpresen gehiegikerie ateak zabaldu dizkiete. Errentaltua, kapital errentak eta enpresen irabaziak neurrian zergapetzea ere baztertu dute. Eta gainera, oinarrizko zerbitzuetan, inbertsio publikoa eskasa mantendu dute. Hala nola, osasunean, hezkuntzan, etxebizitzan, babes sozialean, politika industrialean edo zaintzetan. Azken kongresutik ona, gainera, korporazio handiek, eta denok ezagutzen ditugunak, Iberdrola, Petronor, Kutxabank eta barrek, irabaziak handitu dituzten bitartean, langileak pobretze prozesu batean murgilduta egon dira. Deskribatutako testuinguruan, ELAK berretsi egiten du sindikalismo soziopolitikoarekiko konpromisoa. Izan ere, kapitalismoaren egungo fasean, langileriaren interesak defendatzeko sindikalismoak konfrontazio eta kontraboterekoa baino ezin du izan. Horregatik, ELAK kritikoa da kontzertazio
sindikalismoarekin, non patronalaren betoa dagoen eta langileen kontrako murrizketak zuritzen diren. Atal sozioekonomikoan dauden gai asko guretzat ezagunak dira, baina funtsezkoak ere bai. Aberastasunaren banaketa da horietako bat. Soldata handiagoak nahi ditugulako eta lanaldia murriztu nahi dugulako. Eta azken hamarkadetan egon diren erosalmenaren galerari aurre egin nahi diogu. Aldi berean, gure gizartean existitzen diren soldata arrakala desberdinak ezabatu nahi ditugu. Emakumeek, pertsona migratuek, gazteek, sexu eta genero disidentek edo dibertsitate funtzionala dituztenek pairatzen dutena hain zuzen. Aldi berean, 2008ko krisiaren eta pandemiaren ostean egin diren lan eta pentsio erreformen murrizketak indargabetzea eskatzen dugu. Langile klasearen bizkarretara egindako erreformak izan baitira. Fiskalitatea da aberastasuna banatzeko beste zutabe bat. Eta atzo komentatu zen moduan, EAJak, PSek eta Elkarrekin Podemosek onartu berri dute erreforma fiskala EAen. Eta zoritxarrez ez dago aldaketarik. Egungo sistema fiskala diseinatuta dago enpresek eta errenta altuek gutxi ordain dezaten. Eta erreforma berriak ez du honetan aldaketarik ekartzen. Atzo komentatu zen moduan, Maria Txibitek berak harrotasunez esaten du Nafarroako enpresek estatukoak baino gutxiago ordaintzen dutela. Abenduan mobilizatu ginen fiskalitate justu baten alde. Eta egoera zein den ikusita, mobilizatzen jarraitu beharko dugu benetazko erreforma fiskal bat aldarrikatzeko. Guk ez badugu egiten, ez duelako inork egingo. Eta txanponaren beste aldean zerbitzu publikoak daude. Nekez indartuko ditugu zerbitzu publikoak zerga sistema justu bat gabe. Azken urteotan, Gasteiz eta Iruñeko gobernuak egiturazko aldaketak bultzatu beharrean murrizketa politikei eustea erabaki dute. Zerbitzu publikoen kalitatea murriztuz. Elaren ustez, zerbitzu publikoak eta bertako langileak funtsezkoak dira justizia soziala eta ekitatea bermatzeko. Enplegu publikoak lan baldintza honekin blindatzea ezinbestekoa da kalitatezko zerbitzu publikoak bermatzeko. Eta hau ez da lan kontua bakarrik. Ongizate kolektiboarekiko konpromisoa eta gizarte bidezkoago baterako funtsezko urratsa ere bada. Atal sozioekonomikoan ere berritasunak daude aurreko ponentziekiko. Gaiak ez dira berriak, baina bai sakondu beharreko gaiak ditugu. Komentatu dugun bezala, komentatu ginen bezala, ELA sindikatu feminista da. Eta heteropatriarkatuaren adierazpean hitzak eta lan arloko genero diskriminazioak desagerraraztea da gure estrategia nagusia. Urrengo urteetan, transfeminismoan eta queer ikuspegietan sakontzea funtsezkoa izango da. Feminismo intersekzional eta inklusiboago bat eraikitzeko. LGTBI eta bereziki transpertsonek diskriminazio nabarmenak jasaten dituzten lan munduan. Eta heteronormatibitateari aurka egiten dioten pertsonak estigmatizatuak eta baztertuak izaten jarraitzen dute. Horregatik, ELAk sexu eta genero disidenten aurkako indarkeria matxista desagerrarazteko dituen baliabide guztiak erabiliko ditu. Espazio seguruak sortuz eta sexu eta genero jasarpenari arreta berezia jarriz. Indarkeria ikusezin eta gutxitan salatuen aurrean sindikatuak aktiboki jardun nahi du, horiek identifikatu eta ezabatzeko. Eta zaintzen esparruan ere, badugu zer esan, atzo komentatu genuen moduan, ELAk greba feminista babestu eta bultzatu zuen, eta mezua argia da, gure herrian zaintza sistema sakonki eraldatzeko beharra daukagu. Zaintza lanei merezi duten balioa emanez, eta zaintza sistema publiko unibertsala doaka eta kalitatezkoa bermatuz. Etxe bizitza jendearentzat arazo nagusia bilakatzen ari da. Eskubidetzat hartu beharrean, merkatuan errentagarritasun handia duen aktibo espekulatibo bihurtu da, eta guzti hau gobernu ezberdinen konplizitatearekin. Etxe bizitza pobrezia sortzeko elementu nagusietako bat bilakatu da. Jende askok soldataren portzentai gero eta handiagoa bideratu behar baitute hipoteka edo alokairua ordaintzeko. Elan argi daukagu orain arte bai Hego Euskal Herrian, bai estatuan ezarri diren legeek ez diotela etxe bizitzaren arazoari aurre egiten. Eta aurre egin.
Eta horren aurrean, gure parlamentu eskatzen diegu, lege bidez behar duten pertsona guztiek alokairu sozialeko etxe bizitza bat izateko eskubidea berba dezatela, eta helburu hori baliabide ekonomiko eta material nahikoen bidez betetzera behartu ditzatela. Etxe bizitzaren eskubide subjektiboa bermatu behar da, eta honetarako merkatua interbenitu behar da, ez dago besterik. Arrasakeriari aurre egiten jarraitza izango da sindikatuaren helburuetako bat hurrengo urteetan. Hegoalde globaletik etorritako gero eta pertsona gehiago bizi dira Euskal Herrian eta baita gure sindikatuan ere. Gero eta jende gehiago dago. Gogoratu migratzea oinarrizko eskubidea, oinarrizko giza eskubidea dela, naiz eta legek hori mugatzen duten. Azken asteotan, migratzaileekiko diskurtso guztiz merkantilista ikusi dugu Pradales lehendakariaren aldetik. Eta hemendik gogorarazi nahi diogu migratzaileak ez direla eskulan merkea gure gizartearen onurarako. Bizimodu duina bilatzen duten pertsonak, baino ez direla. Euskal Herria, harrera herria da, eta arrasakeriaren eta xenofobiaren aurkako borroka gure sindikatuan lehentasuna da. Elarentzat, klase borroka eta prekaritatearen aurkako borroka, arrasakeriaren aurkako borrokarekin uztartuta daude. Ulertuta soilik ikuspegi inklusibo batetik gaititu daitezkela egiturazko desberdintasunak. Hasieran, planetaren mugez hitz egin dugu eta hemen sindikatuak ere badauka zertan lan egin. Ez badugu kontsumoa murrizten, ez badugu energia sektorea berrantolatzen, ez badugu ekonomia birlokalizatzen, ez badugu garraioa eraldatzen, eta ez baditugu oinarrizko zerbitzuak desmerkantilizatzen, ez dugu bidezko trantsizio ekosozialik izango. Elak bide horri bat zehaztu du azken urteetan, bi norabideetan. Alde batetik, gobernuei eta administrazio publikoei lege aldaketa sakonak eta aurrekontuetako diru baliabide nahikoak eskatzen dizkiegu. Eta beste aldetik, gure eguneroko ekintza sindikalean pausu zehatzak emateko erabakia hartu du, adibidez, negoziazio kolektiboan. Ekoizpen eredua eraldatzea ezinbestekoa da planetaren iraunkortasuna eta oreka ekologikoa bermatzeko, baita ekoizpen sistema behar sozialak asetzera bideratzeko ere. Eta hori lortzeko gobernuek politika ekonomiko eta industriala zuzendu behar dute. Sozialki onuragarriak diren eta ingurumen inpakto txikiago duten sektoreak sustatuz. Eta azkenik, Elak kezka handiz ikusten ditu bolbora bezala edatzen ari diren gorroto mezuak eta jarrera autoritarioak. Ez da gutxietsi behar fasismoaren eta militarismoaren gorakalak dakarren arriskua. Elak borroka antifasistarekin duen konpromesua berresten du, eskubide zibil eta politikoak defendatuz eta gizarte inklusibo eta anitza sustatuz. Eta era berean indarkeria mota oro arbuiatzen du, baina herriek autodefentzarako duten eskubidea babesten du. Fasismoari ez zaio eztabaidatu behar, fasismoa borrokatu behar da. Eskerrik asko. Mil esker Aitor eta orain Amaia Muñoak atal politikoa eta aliantzai burukoa egingo digu. Aurrera Amaia. Bueno, egunon guztioi, ponentziaren 3. da 6. atalak aurkeztea dagokit oraineri. Burujabetza soziala eraiki, guztiok guztiontzat erabakiz. Hitz jokoa dirudi, ezta? Baina zentzuz betea ere bada titulu hori. Izan ere, burujabetza ez da abstrakzio juridiko bat, ez da eslogan bat ere. Burujabetza eguneroko praktika politikoa da. Herritarren esku egon behar duena gainea, langile klasearen eta herriaren esku. Elan, burujabetza ezinbestean jendearen ongizatearen eta beharrekin lotzen dugu. Hori dela eta, kapitulu honek 2 galdera deserosotik abiatzen da, gure ustez ezinbestekoak. Nun gaude benetan prozesu soberanistan? Eta oraindik importanteagoa dena, noagoaz? Galdera hoiei erantzuteko lehenik eta behin testuingurua aztertzen dugu ponentzian. Gure ustez, Espainiako estatuak duela urte batzuk ia ezinezkoa zirudiena lortu du. Berlegitimazio politiko sakona. Aurreko kongresuan konstatatzen genuen krisi instituzionala gainditzeko bidean ikusten dugu.
Krisi ekonomikoa, abdikazioa, ustelkeria, prozesu katalana, modu batean gainditu eta zalantzari gabe estatu gisa indartuta ateratzen ari da. Eta hori, 78ko erregimena ikutu gabe. Estatu gobernua indar soberanista eta ezkertiar batzuen babesa izan da ere, ez da erabiltzen ari bere gehiengo parlamentarioa 78ko erregimena berrikusteko. Are gehiago, autogobernua gero eta higatuago dago eta erregimen horren zutabe nagusiak sendo. Honen ondorioa garbia da. Indar soberanisten babesa Sánchezen gobernuari, autogobernuaren higadurarekin erabat konpatibleak da. Iparraldera begiratzen badugu, Frantzian lurralde ereduaren krisia areagotu da eta gobernuaren ezintasuna eztabaida honi modu demokratiko batean heltzeko haren nabarmenagoa da. Ondorioa guretzat argia da. Euskal Herriaren etorkizuna ezin da eraiki Espainiak eta Frantziak jarritako markoan. Zapalkuntza nazionala bere horretan dirau, eta era askotan agertzen da gainea autodeterminazioaren eskubidearen ukapenean, lurralde zatiketan, eskumenak ustutzean, gure instituzioen segurtasun juridiko faltan, kultur eta hizkuntza zapalkuntzan. Baina ez da nahikoa arazoa seinalatzea. Guzti honek erronka politiko garrantzitsu baten aurrean jartzen gaitu. Estatuen aurrean baldugu estrategia eraginkorrik. Ponentziak argi dio, alde bakartasuna ez dela desiragarria, baina gaur gaurkoz indar korrelazioa aldatzeko bide errealista bakarra da. Ez gara gatazka ireki edo heroiko bati buruzari. Gaitasun politikoa berreskuratzea ari gara, aldebikotasunaren fikzioan bizitzeari behingoz utzita. Eta horrek 3 gauza eskatzen ditu. Lehenik, esan egin behar da gertatzen ari den gure autogobernuarekin. Bigarrenik, aldebikotasunaren kontakizuna gainditu behar da. Inork sinesten ez duena, baina etengabe errepikatzen dena. Eta 3. helburuak argitu behar dira, zintzotasunez eta koherentziaz. Helburu partekaturik gabe eta horizonte politiko argirik gabe ez baitago prozesu soberanistan aurrera pausoak ematerik. Beste tesi politiko bat ere planteatzen dugu, sakona eta garrantzitsua. Polarizazioa ez da arazo bat, gure kasuan erabat da beharrezkoa. Polarizazioa ez dago modan, hori badakigu, baina polarizazioak soilik egin dezake ikusgarri, izkutatua dagoen injustizia. Guk hori oso ondo ezagutzen dugu. Gatazkaren bidez, polarizazioaren bidez, injustiziak ikusgarri egiten dira, eta beraz borrokagarri. Polarizatzea ez da modu artifizialean zatitzea, hori ez da gure asmoa. Polarizazioak identitate politiko sendoak eraikitzeko balio du, proiektu eta asmo desberdinak eta kontrajarriak aurkezteko. Polarizazioak albidetzen du argitasunez esatea nor den murrizketak inposatzen dituena, nor den erabakitzeko eskubidea ukatzen duena, nor den gure bizitzak demokratizatzeari uko egiten diona. Polarizazioari gabe, autogobernuaren ustutzea salatu gabe, erantzunkizunak eskatu gabe, ez da posible burujabetzan aurrera pausoak ematea. Eta eztabaida politikoan beste ezinbesteko puntu bat estatus politiko berriarena da. Guk dakigunez, erkidegoko 3 alderdi nagusiek honen inguruko elkarrizketa oso aurreratuta omen daukate. Guk ez dakigu klabeak eta akordioak non dauden. Baina gauza bat argi daukagu. Guri ez digu edozein akordiok balioko, sinatzen duenak sinatzen duela. Guk edukiei buruz eztabaidatu nahi dugu. Eta ezin da ahaztu
Euskal gizartean badagoela sektore bat autogobernuaren aldeko borroka praktikan gauzatu duena, eta hori sindikalismo abertzalea da. Horregatik, lan eta gizarte legeriaz, negoziazio kolektiboko autonomiaz eta abarrez, hitz egiten dugunean, Euskal langileriak egunero ematen digun zilegitasunarekin egiten dugu. Ponentziaren kapitulu honek berresten du halaber sindikatuaren konpromisua euskararekin, Euskal Herriaren lurraldetasunarekin, giza eskubidekin eta konsulta herritarrak praktika demokratiko ohikoa bihurtzaren alde egitearekin. Ez dira gai berriak ez, baina gure proiektuaren muinarekin bat datozelako daude beti presente gurean. Argi dago esaten dugunak ez duela lasaitasuna helburu. Hausnarketa sakona, posizionamendu garbia eta heldutasun eta praktika politikoa eskatzen ditu. Garena eta nahi duguna ozen esatera behartzen gaitu. Eta gogorazten digu sindikatu gisa ez garela agenda ofizialen menpe bizi behar. Aldiz, gure agendak eraikitzaileak behar dute izan beti ere konbentzimendu sakon batetik. Burujabetza sozialik gabe ez dago askatasun nazionalik. Eta ponentziako 6. atalak aliantzen beharrari buruz hitz egiten du. Eraldaketarako behar ditugun aliantzak. Elaren autua argia da, indarmetaketa beharrezkoa da, eta horretarako elkarlana sustatu behar da eta aliantza sendoak eraiki. Zertan oinarritu behar dira gure iritziz? Helburuetan, ereduan, eta defendatzen ditugun eskubidekiko konpromisoan. Ponentzian, aliantza sindikalen errealitatea jaso dugu. Gauzak nahiko genuken bezalakoak ez badira ere. Eta hori, gauzak ikusten ditugun bezala kontatzeko ardura dugulako. Datozen urtetako programa eta landuko ditugun kontrabotereko hildoak behar bezala kokatu eta orientatu nahi baldi baditugu, eta ela eta laben artean ditugun sakoneko desadostasunen arrazoiak azaldu behar dira. Eremu politikoari dagokionean, ezkerrarekin aliantzak beharrezkoak direla azpimarratzen dugu. Politika antisozialak borrokatzeko edo burujabetza prozesu baten alde pausoak emateko. Gaur egun posible ez denak, ez gaitu etxipenean erortzera eramango. Ela sinetsita dago, eragile bakoitzaren autonomia errespetatzen duen agenda sozial eta soberanista garatzeko, artikulazio sindikal, sozial eta politiko batek aukera handiak izango lituzkela Euskal Herrian. Eta bitartean, bere biziko garrantzia du edozein esparruan elkarlanerako aukerak lantzea. Karta soziala dela, edo pensionistekin, mugimendu feministarekin, gazte mugimenduarekin, eskualdetan tokian tokiko plataformekin. Guztiekin, aliantzak eta ekimenak aurrera eramatea bere biziko garrantzia du. Eta noski, gure erretik kanpo baita beste nazioetako organizazioekin harreman sindikal eta sozialak sendotzeko lan egiten jarraituko dugu datozen urteetan. Eskerrik asko. Mila esker, Amaia. Orain, negoziazio kolektiboaren atalean, Pello Igegi izango da. Aurrera, Pello. Egunon, ponentziaren azalpen honek gaur bi etxai handi dauzka. Lehenengoa, Backstage eta Galeon. Hor zaudet, ezta? Bai. Da bigarne etxaia, atzo jadanik gauza asko esan ziren. Ziurrenik esango ditugun gauza gehienak atzo jadanik esan genituen, eta neurri batean normala da. Ze iragana aztertzen dugunean jadanik etorkizuna proiektatzen ari gara, eta gaur ere, etorkizuna proiektatzen hasteko iragana aztertu behar dugu. Eta iragan horretan gazi gozoak dauzkagu. Gozotik hasiko naiz. Batetik, beste lurralde batzuekiko eta beste sindikatu batzuekiko ezberdintasun nabarmen bat eraiki dugu Euskal Herrian. 2019tik hona,
azken hamarkadetako greba erregistro handiena lortu dugu. Europa mailan greba erregistro altuena lortu dugu. Eta hau da, Europan greba gehien egiten dituen lurraldea. Sano gaude. Etsaiei min eman arren, sano eta indartsu gaude. Eta greben apologia harro egiten dugu. Langileria pobretzen ari den gobernu eta patronalen aurrean. Lan mundua prekaitatearen zimenduen gainean eraiki nahi duten gobernu eta patronalen aurrean. Langileriaren aurkako estrategia argia daukaten gobernu eta patronalen aurrean, langileriari soilik gatazka estrategia batekin erantzutea dagokio. Eta borroka horren motore eta gasolina Euskal Herrian ela da. Adibide zehatz bat. Hemendik gutxira espero dezagun kongresu areto hau irekitzerik ez izatea, garbikuntzako langileak greban egongo direlako. Mobilizazioetan ari dira eta espero dezagun hemendik gutxira greban ere egon ahal izatea. Txalo handi bat beraientzat, mesedez. Eta gatazka hauek guztiek fruituak eman dituzte. 2012ko lan erreforma onartu zenetik ona, hitzarmenen estaldura handiena lortu dugu. Ela presente den lurraldeetan soldata igoera altuenak eta lanaldi basuenak lortu ditugu. Eta ela sinatutako hitzarmenak izan dira nabarmen onenak. Baina, gozotik bezala, gazitik ere izan du. Eta nik atzo entzundakoarekin autokonplazintzerako arrisku pikin bat badugula esango nuke. Eta ez dago hortarako tarterik. Elak ambizio gehiagorekin aritu behar du. Zein bat sektoretan ez dugu lortu hitzarmenak eguneratzea. Sektore publikoan arrakal txiki batzu eragiten ari garen arren, oraindik ere hitzarmen gehienak eguneratu gabe daude. Eta eguneratu gabe dauden hitzarmen gehienak sektore feminizatutakoak dira. Negoziazio kolektibo indartsu bat izan dugun arren, langileriaren pobretzeari ere ezin izan diogu erabat aurre egin. 100 eta 100 langile hil dira lanaren ondorioz azken urteetan ere lan munduan. Eta gatazka indartsuak izan ditugun arren, ezin izan ditugu enpresen itxierak erabat ekidin. Hori bai, esan dezakegu oso harro, kaleratzeen aurrean, ela beti egondala langileen ondoan. Eta beraiek nahi izan duten artean, borrokan aritu garela. Eta hori esan dezaken sindikatu bakarra gara. Beste batzuek langileak bultzatu dituzte akordioak sinatzera. Guk borrokarako tresnak eman dizkegu, animoak iraundien bitartean borrokan segiz esaten. Hori egin genuen Tubacexen, hori egin genuen Cementos Rezolan, hori egin genuen H&M edo hori egin genuen Mikel Mekanerren ere bai. Guk ez dugu ulertzen kaleratuko gaituen enpresari produkzioa azken egunera arte ateratzen aritzea. Baina zoritxarrez horretan bakarrik geratu gara. Hemendik agur bero bat, bere lanpostuen alde borrokan aritu diren eta ari diren langile guztiei. Txalo handi basuentzat. Eta beste agur handi bat, hemendik gutxira kartzelan egotea espero dugun Guardianeko zuzendaritzako kideei. Bokatak eramango dizkizuegu kartzelara, lasai egon. Aurreko kongresuan sindikalista belaunaldi bati erronka bota genion. 2 helburu estrategiko ezarri genituen. Lan prekarietateari aurre egitea eta genero ekitatea. Orain 4 urte esan genuen gure lan munduan 574.000 langile prekario baino gehiago zeudela. Ez da hori baino kontu garrantzitsuagorik elarentzat. Justizia kontua da batetik, okerren daudenentzat aritu behar dugulako, baina bigarrenik, egoera zaurgarrietan ari diren langileentzat ez badugu gutxineko egonkortasun bat lortzen, nekez arituko dira borrokan, edo nekez egingo diote aurre esplotatu nahi dien enpresari. Eta egoera hobean dauden langilek beraien indarra ere behar dute.
Prekaritatea lehentasun izatea guretzat langile klasearen fragmentazioari aurre egitea ere bada. Botere kolektiboa eraikitzea da, eta ez dugu hori baino ezer garrantzitsuagorik. Eta genero ekitatearekin bi helburu dauzkagu. Batetik, emakumeek bereziki pairatzen dituzten diskriminazioi aurre egitea, eta bigarrenik, sindikatu honek bere egitekoen erdigunean kokatu ditzala emakumeek dituzten borondate eta nahi berezituak. Eta gainera, ikasi dugu horretan ari garenean, beste zapalkuntza batzu ere azaleratzeko gaitasun handia daukagula. Ze zapalkuntza bati aurre egiten badiogu estrategikoki, beste zapalkuntza batzu ere azaleratzen dira. Hala nola, kolorearen arabera edo jatorriaren arabera izan daitezkeen diskriminazioak. Bi enroketan aurrera egin dugu, baina oraindik ere badugu asko hobetzeko. Eta azken 4 urtetan beste erronka bat ere bota diogu gure buruari. Trantsizio ekosozialari aurre egitea. Eta hau egin dugu euskaratik eta euskaraz. Eta hau ez da anekdota bat. Birmoldaketa produktiboak besteak beste ekonomia lurraldera ekarri behar du. Gugan hurbildu behar du. Eta ekonomia euskararen lurraldera ekarri behar badugu, euskarak ekonomia lurraldera lotzeko emozioa oparitzen digu. 2 aste barru kontzertu bat ikusi behar dut, eta kontzertu horretan badago lelo bat, egongo lelo bat, burua hotz eta bihotza bero. Gure estrategia hotza eraldaketa ekosoziala da, eta euskarak bihotza berotzeko emozioa oparitzen digu. Ez dira erronka makalak, bidean gaude, baina esan bezala hau belanaldi bati bototako erronka da. Erronka zaila, baina horregatik egingo duelak. Tamaina txikiko beste erronka batzuetarako badaude beste sindikatu batzu, zuek aukeratu siglak. Esandako guztia egiteko sindikatu bakarra dago, gurea. Eta abia puntua hori izanik, guk gure estrategian zuzenketak egin behar ditugu, gai batzuetan sakondu egin behar dugu, eta beste erronka berri batzu ere hartu behar ditugu gure gain. Sakondu beharrekoa lehen esan bezala prekaritatearen estrategia edo genero ekitatea da. Gure eguneroko errutina bilakatu arte lanean jarritu beharko dugu. Eta zuzendu beharrekoa, sektore eta enpresa askotan gure esku ez dauden gauza asko gertatzen dira, baina gure esku badago elementu bat, eta da negozaketa ondo prestatzea. Hori ezin digutela apurtu. Eta negozaketa ondo prestatzea da sindikatuaren lehentasunak lankideekin konpartitu ahal izatea. Eta elementu batzuen gainean denok batera borrokatzen dugunean, denok indartzen gara. Eta era berean, gai batzu erlatibizatzen ditugunean, denok ahultzen gara. Eta gure aldarrikapen klasikoei, aldarrikapen berri batzu ere, ezarri behar dizkiogu. Hala nola, arrazismoaren aurka aritzea edo euskaraz bizitzeko eskubidea. Zapaldutako herritar gehiagoren aldarrikapenak gureak egiten ditugunean, langile gehiagorekin konektatzeko gaitasuna irabazten dugu, eta borroka gehiago egiteko gaitasuna izango dugu. Eta horri gainera gehitu beharko diogu tokian toki langileek dauzkaten behar berezituak. Hau guztia egiteko ponentzian azaltzen dugun bezala, urtebete behintzat beharko dugu negozata guztien aurretik. Eta honen adibide bat izan dugu aurreko astean, Gipuzkoako ostatu gintzan. Urtebeteko prozesu hori egin genuen, militanteekin formazio saioak egin genituen, militanteekin talde motore bat sortu genuen, langileen iritzia jaso genuen hotelez hotel, langileei erronka kolektiboak ezarri genizkion, eta bagenuen indarra. Eta indarrak bagenuen ez patronalak nahiago izan du greba ekiditea aldera, gure aldarrikapen guztiei erantzuna ematea. Eta horregatik, 4 urtetan, KPI gehi 10 soldata igoera adostu dugu. Ondontzen duzu, KPI gehi 10. Garbitzaileei keli moduan ezaguna dienak kategoria igotzea lortu dugu. Lanaldia 14 orduz murriztea lortu dugu. Finko ez jarrai kontratua mugatzea lortu dugu. Egutegiak arautzea, jaiegunak ere arautzea. Hau da bidea. Hau ostatu gintzan posible izan da, eta zuen sektoretan, zuen enpresetan ere posible da ondo antolatzen baldin bagara. Eta lehen esan bezala guelakoa gara. Erronka berriak nahi ditugu. Eta aurretik izandako guztiaz gain, horretaz gain, enpresen jabetza ere disputatu egin nahi dugu.
Eta ikusi nahi dugu enpresa autogestionatuak sortu daitezkeen, bilakatu daitezkeen, eta sindikatuarekin lotura eta harreman sendo bat mantendu daitekeen enpresa horietan. Zere guk ez dugu soilik aberastasunaren banaketa eztabaidatu nahi. Guk zer produzitzen den eztabaidatu nahi dugu, norentzat produzitzen den eztabaidatu nahi dugu, eta enpresak norenak diren ere eztabaidatu nahi dugu. Hemen kapitala eta bizitzaren arteko borroka badago. Eta sistemaren zimendutan arrakalak sortu behar ditugu. Nik azken mezu batekik agurtuko zaituztet. Azken 4 urteetan berri on guztiak grebaren ondorioz etorri dira. Guk borrokaren epika aldarrikatzen dugu. Inposatu nahi diguten sistemaen aurrean epika eraginkor bakarra borroka eta grebarena da. Ez dugu barkamenik eskatuko grebak deitzeagatik. Langileak zapaltzen dituztenei hortzak erakustea postasuna da. Soldata ordaintzen dizun enpresari esplotatzaileari aurre egitea gozada bada eta sindikatuk hurrengo 4 urtetan gozatzen jarraituko du. Burua hotz eta bihotza bero. Gora dela eta gora zuen. Mila esker, Pello, eta orain azkenik antolakuntzako gaiak Leire Txakartegik aurkeztuko dizkigu. Leire, zurea da hitza. Bueno, egunon guztioi. Antolakuntza geure buruari buruz hitz egitea da. Ditugun gabezi eta indargunetaz hausnartzea, beti ere sindikatua langileen eskubideen alde ahalik eta eraginkorrena izateko. Aurkezpen hau hasi nahiko nuke, elakide guztioi geure eskerrik beroena emanez, bihotz-bihotzez. Hemen zaudetenak eta gaur lanean daudenak, mila esker, ez da lan makala korrontearen aurka aritzea, baina merezi du. Eta militanterik zoriontsuenak, seguruenik, hementxe dauzkagu, dena eman zenuten, eta orain bizimodu lasaiagoa merezi duzue, baina sindikatua beti bihotzean, elakoa izatea inoiz ez da izan erreza. Garai bakoitzak bere zailtasun eta bere buruhausteak izan ditu. Gu zuei esker gaude hemen eta lekukoa hartu dizuegu. Eskerrik asko guztioi. Antolakuntza atalean jasotzen ditugun helburu eta lanildoak arnaz luzekoak direla esan ohi dugu, ez baitira agortzen 4 urteko epean. Afiliatu, hauteskunde sindikalak bultzatu, epaiketak egin, sindikalizatu, militantzia antolatu, egunerokoan horretan dihardugun arren, beti izango dugu zer hobetu geure buruarekin exigentea garelako. Hala ere, aurreko ponentzia hartzen badugu eta 4 urteko perspektibarekin argi ikus dezakegu gai hauetako bakoitzean ez gaudela puntu berean. Aurrera goazela eta aurrera goazen heinean erronka berriak geure gain hartzeko gai garela. Eta bide honetan zer egingo dugu hurrengo 4 urtetan. Gure oinarrietatik hasiko naiz, afiliazioa eta hauteskunde sindikalak. Jakin badakigulako ezinbestekoak direla gure autonomia sindikala bermatu eta lan tokietan botere sindikala eraikitzen hasteko. Atal honetan baditugu hobetzekoak ere, 2 aipatuko ditut. Afiliazioaren egonkortasuna eta afiliatuen arreta. Eta 2 gai hauetan plangintza zehatzak martxan jartzeko konpromisoa hartzen dugu. Eta ondo egiten dugunari aitortza bat. Enpresa txiki eta ertainetan egiten ari garen lana. Badakigu askotan ez direla esparru errezak antolatzeko. Baina erakusten ari gara ez dagoela antolatu ezin den esparrurik. Eta oinarri hauetatik abiatuz, proposatzen ditugu
antolakuntza esparruan urrengo 4 urtetarako gure helburu edo gure ildo estrategikoak. Gogoratu zertaz ari garen. Gai hauetan, norabide aldaketa bat lortu edo mantendu nahi dugu, eta horretarako arreta berezia eskatuko digute. 4 dira helburuok. Lehena, sindikalizazioa. Langileen antolakuntzaren bitartez, lanzentro eta sektoreetan konfrontatzeko gaitasuna eta gogoa sustatu nahi ditugu. Konfrontazioa zentzu zabalean. Ez bakarrik negoziazio kolektiboa hobetzeko, baita ere gure agenda soziala eta nazionala bultzatzeko. Sindikalizazioaren gaia ez da berria guretza jakina. Esperientzia luzea daukagu, batez ere atal sindikal klasikoetan. Baina bizi ditugun garai hauetan, inoiz baino garrantzitsuagoa delakoan gaude. Ideia simple bat. Sindikatua denok osatzen dugu. Egituratik hasi eta afiliatuetaraino, eta ez gara zerbitzu emaile hutsak. Hau esatea erraza da, baina honek, egiturako arduradunok ordezkariekin eta ordezkariek afiliatuekin ditugun harremanetan, ezagutza, ardura eta boterea partekatzera eraman behar gaitu, konpromiso kolektiboak adostuz, beti ere sindikatuaren eragiteko ahalmena biderkatuz. Bigarren helburu estrategikoa, militantzia. Elakoa izateko berezko eta benetako modua militantea izatea da, bai egiturako kideontzat, bai ordezkari eta afiliatuentzat. Sindikatu honek aurrera egingo du, etxe hau geure sentitzen dugun eta bakoitza gure esparru eta arduretatik ekarpena egiten diogun elakideok gauden heinean. Ez dago ez elakoa izateko modu bakar bat. Ela barruan tokia dauka, ekitatea, elkartasuna, zintzotasuna, zaintza edo errespetua bezalako balioak oinarri dituen sindikalista orok. Militantzia eredu anitzak eta inklusiboak behar ditugu. Genero ikuspegitik baztertzailea izan den erabateko disponibilitatea atzean utziz. Eta guztion artean ari gara eredu hau eraikitzen. Denon ardura izango da hurrengo urteetan ere militantzia sustatzen jarraitzea, plangintza eta ekintza zehatzak martxan jarriz. Konfiantza kolektibotik abiatuta, parte hartze eremuak sortuz eta elikatuz, elkar aitortuz eta zainduz eta beharrezkoa den laguntza eta prestakuntza eskainiz. Hirugarren helburua, genero ekitaterako plana, aurrera goaz sindikatu feminista eraikitze prozesuan. Genero ekitaterako planean azken urteotan egin dugun ibilbidea oparoa izan da. Eta ez daukagu zalantzarik. Ela, emakumeon behar eta interesei erantzuteko beste puntu batean dago orain. Ela, emakumeontzat espazio erosoagoa da egun, baina oraindik asko daukagu egiteko eta lanean jarraitu behar dugu, helburu zehatzak ezarriz, esparruz esparru. Eta azkenik, planifikazioa. Planifikazioa sindikatuaren esparru guztietan hobetzea. Era planifikatuan lan eginez, gure helburu politikoak modu efizienteagoan lortzeaz gain, bereziki zaindu nahi dugu pertsonen ongizatea gure jarduera militantean. Hortaz, ez da gai tekniko huts bat, erabat politikoa den auzia da eta trataera hori eman behar diogu. Beraz, 4 ildo estrategiko eta horiez gain bi zehar lerro eta aipamen berezi bat. Lehena, gure nortasun eta izatearekin lotuta dago. Sindikatu euskalduna izateko hautua egin dugu, euskaratik eta euskaraz. Elan, euskaraz bizitzeko eta parte hartzeko eskubidea bermatzea dugu helburu, eta honek gure ekintza sozial
ekintza sindikal eta sozial guztia busti behar du. Ela borroka sozialerako tresna da guretzat. Sindikatua gero eta euskaldunagoa izan, orduan eta langile gehiago erakarriko ditugulako euskarara. Eta era berean, sindikatua tresna erakargarria eta baliagarria izatea nahi dugu, pertsona migratu, genero eta sexu disidente, aniztasun funtzionala daukatenentzat edo bestelako bazterketa egoera jasaten dutenentzat eta baita ere gazteentzat. Eta horregatik antolakuntza atal honetako puntu ezberdinetan hainbat lanildo jasotzen ditugu modu transversalean, sindikatu antiarrazista, transfeminista eta inklusiboa izateko hartu dugun konpromisoari erantzunez. Eta aipamen berezia zerbitzu juridikoei. Esparru juridikoa ezinbestekoa da langileen eskubideen defentsan, eta gure zerbitzu juridikoak lan izugarria egiten ari dira bide honetan. Eginkizun sindikalaren erdigunean dagoen ekarpena, dudarik gabe. Sindikatuak une bakoitzean dituen hildo ezberdinekin erabat lerratuta doana. Bejoen deizuela. Eta bukatzeko, utzi dazue, hainbeste maite dudan traineru eta arraun munduko irudi batekin bukatzen, urna hasietan gabiltza, olatuaren kontra, haizea ere kontra, eta hurrengo 4 urtetan enbata giroa ere izango dugu. Eta horrelakoetan zer egin behar da? Trainerua gogortu, arraunkera egokitu eta olatu zaienei ere etekina ateratzen saiatu. Trainerua gogortu, balantzarik ez egiteko eta norabide egokia mantentzeko zuzen eta tinko. Eta horretarako, arraunlari bakoitzak, hankeko aurrekalari zein patroi izan, bere funtzioa dauka. Bere ekarpena egin behar dio taldeari balizarantz ahalik eta hoberen nabigatzeko. Horixe lagunok, indartu dezagun gure trainerua, babes dezagun sindikatua eta zaindu gaitezen elkar. Mi esker. Mila esker Leire eta eskerrik asko denoi. Langileria antolatu. Gizartea eraldatu. Orain, ponentziaren zuzenketekin hasiko gara. Ekarpen ugari izan ditugu eta eskerrik asko parte hartu duzuen guztioi. Zuzenketa batzordean aritu diren guztiei ere. Eneko Agirrezurreta lehendakaria, Ane Zelaia batzorde eragiletik, Alasne Alonso Bizkaiatik, Leire Caballo Gipuzkoatik, Roberto Salgado Arabatik, Iñaki Zabaleta Nafarroatik, Iker Alustiza eta Idoia Elustondo Gizalan Federaziotik, Izaskun Beitia Zerbitzuak Federaziotik eta Dani Narbaez Industria eta Eraikuntza Federaziotik. Eta horien izenean arituko da komisioko lehendakaria Eneko Agirrezurreta, berak taldeak jasotako akta irakurriko digu. Aurrera, Eneko! Mi esker, Edurne. Ondoren, esan bezala, zuzenketa batzordearen akta irakurtzera pasako naiz, ELaren 16. Kongresu Konfederalaren ponentziari aurkezturiko zuzenketei buruzkoa. Zumarragan, 2005ko apirilaren 28an, zuzenketa batzordea osatzen duten hurrengo kide hauek bildu dira. Iker Alustiza, Idoia Elustondo, Izaskun Beitia, Dani Narbaez, Alasne Alonso, Leire Caballo, Iñaki Zabaleta, Eneko Agirrezurreta eta Ane Zelaia. ELaren 16. Kongresu Konfederalaren ponentziari aurkeztu zaizkion zuzenketak aztertu dituzte, Konfederazioaren araudiaren 5. artikuluan aitortzen zaizkien almenaz baliatuz. Hona hemen erabakitakoa.
Lehenengoa, 234 zuzenketa aurkeztu direla jasota uztea. Bigarrena, epe barruan guztira 232 zuzenketa aurkeztu direla jasota uztea. Hirugarrena, ponentzia zuzentzea 27 zuzenketa gehituz, testua hobeto ulertzen laguntzen duten idazketa edo estilo gaiei buruzkoak direlako. Laugarrena, 2 zuzenketa ez onartzea eztabaidarako eta hori epez kanpo sartuta daudelako. Bosgarrena, 6 zuzenketa ez onartzea eztabaidarako eta hori ponentziaren ulermena ez hobetzeagatik, bete beharreko baldintzak ez betetzeagatik edo zuzendutako testuaren gaiarekin bat ez etortzeagatik. Eta 6garrena, 189 zuzenketa onartzen dira eta kongresuan eztabaidatuko dira. Eta hala jasota gera dadin eta behar dituen ondorioak izan ditzan, aipatutako batzordekideek izenpetzen dute honako akta hau adostasunaren erakusgarri. Mila esker. Mila esker Eneko, eta hasiko gara zuzenketaen eztabaidarekin eta bozketarekin. Alai Garzia maikideak aurkeztu eta zuzenduko du eztabaida. Nahi duzunean, Alain. Bai, egunon, guztioi. Edurnek esan bezala orain zuzenketen bozketari egin behar diogu. Pasadan astean jaso zen dituzten zuen etxeetan, kuaderno gorri batzutan, anillako kuaderno batzutan, zuzenketa guztiak, bai? Baina gaur, eztabaida eta bozketa hau errezteko, badituzue dagoeneko kuadernillo berde batzuk, zuri berde batzuk, eta horiekin, eztabaida hobeto eta errezago jarretzeko aukera izango duzue. Bozketa bi bloketan egingo dugu, hasteko zuzenean onartu diren zuzenketen bozketa egingo dugu, 72 zuzenketa onartu dira zuzenean, eta horiek modu trinko baten bozketa bakarrean bozkatuko ditugu, eta bestalde transakzionatutako edo adostutako zuzenketak banan bozkatu beharko ditugu. Horietan gainera, 8 interbentzio izango ditugu zuzenketak azaltzeko, pantailan ere agertuko dira, bai kuadernillo berde duzue, baina baita ere pantailan agertuko dira aldiro bozkatuko ditugun zuzenketak, eta bozkatzeko modua bakizu ezin den, kartulina hartu, beso altxatu, bai. 88 bozketa egin beharko ditugu banan-banakako parte honetan, beraz, hau, gehiegi ez luzatzeko azkar egin beharko dugu, beraz, mesedez apur bat, bozkatzerakoan, azkar egin behar dugu eta atento egon mesedez. Nik uste, pantailan agertuko dira, eskerrak Landerri, bai, hemendik pantailan jarriko dituelako, bozkatuko ditugun zuzenketa guztiak, beraz, adi egon eta hasiko gara onarturiko zuzenketaren edo zuzenketen bozketarekin. Bai, ekingo dugu. Aldeko bozkak, kontrako bozkak, zuriak, onartuak izan dira zuzenean onarturiko zuzenketak. Eta pasako gara banakako egin beharreko bozketai.
pantailan agertuko dira, bai? Bestela, kuadernillo ere baduzue, baina, a ber, orain. Eskerrik asko, Lander eta kompainia. Hasiko gara, bai, hau neko azkarin beharko dugu. Interbentzioak egongo dira, baina, azkarin beharko dugu. Lehen zuzenketa, 5. paragrafoari eragiten dio, eta eransketa bat proposatzen da, aldeko bozkak, kontrako bozkak, onartua izan da. Zalantzari baldin badago, onartua izan da. 2. eta 3. zuzenketek, 8. paragrafoari eragiten diote, eransketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrako bozkak, onartua, zuriak, 4. 5., eta 6. zuzenketek, 10. paragrafoari eragiten diote, eransketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak, onartua. 7. eta 8. zuzenketek 11. paragrafoari eragiten diote, eransketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak, onartua. 9. zuzenketa 19. paragrafoari eragiten dio, eransketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 10. zuzenketa 21. paragrafoari eragiten dio, eransketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak, onartuak. 11. zuzenketa 22. paragrafoari eragiten dio, eransketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak, onartu ere bai. 13. eta 14. zuzenketek 28. paragrafoari eragiten diote, eransketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 16. eta 17. zuzenketek 31. paragrafoari eragiten diote, eransketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 18. eta 19. zuzenketek 32. paragrafoari eragiten diote, eransketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrako bozkak, zuriak. 23. eta 24. zuzenketek 43. paragrafoari eragiten diote, aldaketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 26. eta 27. zuzenketek 46. paragrafoari eragiten diote, eransketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 29. zuzenketa 58. paragrafoari eragiten dio, aldaketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 33. eta 34. zuzenketek 52. paragrafoari eragiten diote, eransketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 38. zuzenketa 76. paragrafoari eragiten dio, paragrafo berria proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 40. eta 41. zuzenketek 81. paragrafoari eragiten diote eta eransketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 43. eta 44. zuzenketek 84. paragrafoari eragiten diote, eransketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 46. zuzenketa 86. paragrafoari eragiten dio eta paragrafo berria proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 47. zuzenketa 86. paragrafoari eragiten dio ere, eta aldaketa kasu honetan proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak.
Urrengo zuzenketaren azalpena emateko Jone Bengoetxea eszenatokira igoko da, hain zuzen ere 58, 59, 51, 52 eta 53 zuzenketak dira, 97 eta 98 paragrafoei eragiten die eta aldaketa bat proposatzen da, eta Jonek azalduko digu orain. Eskerrik asko. Egunon guztioi, gure eguneroko lan sindikalean, lan kontu ez haratago, kongresu osoan ikusten ari garen bezalaxe, ezbaian jarri beharko genituzke beste hainbat kontu. Izan ere, lantokiak eta langileak anitza gara, denok ez gara gizon ala emakume, denok ez gara heterosexual edo homosexual, edo denok ez dugu gorputz normatibo bat. Eta guzti hori ere bada langile klasea, eta horren aldere borrokatu egin behar dugu. Emakume eta pertsona migratu eta razializatuen eskubideak defendatu behar ditugu bai. Jakin badakigu euren, gure, gorputz eta bizitzei eten ekonomikoa atera nahi zaiela. Baina zergaitik da garrantzitsua borroka guzti hauek gure eguneroko praxis sindikalean txertatzea. Agian, Bertolt Brechten lagunduko digu hau hobeto ulertzen. Bere pasarte klasikoak esaten duen bezalaxe, lehenik juduak eraman zituzten, baina ni ez nintzen ez judua ez zitzaidan axola. Gero, komunistak eraman zituzten, baina komunista ez nintzen ez zitzaidan axola. Gero, apaisak, intelektualak, gero langileak ere eraman zituzten, baina ni ez nintzen ez langilea ez zitzaidan inporta. Eta orain, nire bila datoz, baina berandu egi da. Eta zergaitik betiko pasarte klasiko hau, zein da honen irakaspena? Ustez, gutxieneko edo minoriak bezala kontsideratuak diren pertsona eta kolektibo batzuen eskubideak kolokan jartzen direnean, beste hainbatenak ere jokoan daude. Arazoa da, kostatzen zaigula askotan, horretaz jabetzea, eta horregatik zein garrantzitsua dan, besteon larrutan, albokoaren larrutan jartzea. Askotan, ematen dugu itxuraz ez gaela diskriminatuak. Esan diezadetela bestela, erresuma batuko emakume transexualei. Estatu Espainiarrean egoera administratibo irregularrean dauden pertsonei, edo Argentinako Milei presidenteak esan bezala, ahul edo inozoak diren bere ustez aniztazion funtzionala duten pertsonei besteak beste. Indarkeria sistemikoa jasaten dituzten edo hauen menpe dauden pertsona eta kolektibo hauek, 11 diskriminazio eta injustizia gorpuzten dituzten hauek ez dira kategoria politikoak soilik. Zapalkuntza zehatzak bizi dituzten gorputz eta bizitza konkretuak dira. Gogorarazi egiten digut ere, gu ere denok gaudela mehatxupean. Eta aldi berean, hauen bitartez, azaleratu egiten dira langile klasearen baitan dauden aniztasun eta interes desberdinak. Izan ere, hori da transfeminismoak egiten digun gonbita. Gizon zuri, hetero, klase ertain eta ustez osasuntsu dagoen horretatik joatea, hortik kanpo gelditzen diren gorputz guztiak begiratzea, sujetu politikoa ireki eta zabaltzea. Etorkizun hurbil eta ertainean horra begiratzen jarraitu beharko dugu. Gorputz disidenteak, hetero arautikat daudenak, kuirrak, arraroak direnak, izan ere zer da normala izatea. Zapalkuntza anitzak elkargurutzatzen direla erakusten digute errealitate eta borroka hauek ezinbestekoa dira gure begirada politikoa astindu eta sendotzeko. Eta batez ere, gure organizazioa babes kolektiborako tresna izan da, laguntzen digute ere egunero eraginkorragoak izaten, lantokiak eraldatzen, eta baite gizarte eredua aldatzen ere. Eta ez ahaztu, emakume transen aurka badatoz, beste onbila ere etorriko dira. Gora ela feminista! Eskerrik asko Jone, bozkatu beharko dugu orain, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak, 54 eta 55 zuzenketek 89 paragrafoari eragiten diote, eransketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak, 57 zuzenketak, 104 paragrafoari eragiten dio, aldaketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak,
hirurogei eta hirurogeita bat garren zuzenketek 106 garren paragrafoari eragiten diote, aldaketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. Hirurogeita bi garren emendakina edo zuzenketak 108 garren paragrafoari eragiten dio, eransketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. Hirurogeita hiru, hirurogeita lau eta hirurogeita bost garren emendakinek 113 garren paragrafoari eragiten diete, eransketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. Hirurogeita sei garren emendakinak 120 garren paragrafoari eragiten dio, eransketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. Urrengo zuzenketa, 77 garren zuzenketaren azalpena edo egiteko Ainara Plazaola Deba eskualdetik igoko da, zenatokira, aurrera Ainara, mesedez. Egunon guztioi. Zuzenketa honetan diogun bezala, energia fosilak alde batera utzi eta trantsizio energetiko egiteko ezinbesteko izango da energia berriztagarrien garapena. Baina ez edo nolakoa. Elan defendatzen dugun trantsizio eredua ongi planifikatutako berriztagarrien eredua da. Publikoa, lurraldearen arabera planifikatua eta sakabanatua. Herritarren parte hartzeaz egina, gizarteak behar duen energia sortuko duena eta ez gutxi batzuen interes ekonomiko erantzungo diena. Energia sektoreko multinazionalak bultzatzen ari diren berriztagarri ereduarekin eta despliegearekin ez dugu bat egiten. Eta despliegea bultzatzen ari diren enpresak dira hain zuzen, energia nuklearraren bultzada berriaren atzean ere badaudenak. Honek adierazten du, enpresa handi hauek ez dutela inongo konpromisorik trantsizio energetikoan. Eta haien helburu bakarra mozkinak handitzea baino ez dela. Azken hilabeteetan, energia nuklearraren beharra azpimarratzen ari dira hainbat esparrutatik. Hasi eskuin muturretik eta bere burua progresistatzat duten batzuetara arte. Apirilako 28ko itzalaldiaren ondoren, areagetu egin dira diskurtso hauek, bereziki PP eta Voxen partetik. Europako batzordeak ere, energia berdertzat hartuko du energia nuklearra 2055 arte. Eta trantsizioan paper garrantzitsua izango duela adierazi dute. Ez dezagun ahaztu zertaz ari garen. Energia nuklearra ez da trantsizio energetikorako aukera bat. Betiko multinazionalak herritarren osasuna eta segurtasunaren kontura negozio egiten jarraitzeko modu oso arriskutsu bat da. Elarentzat energia nuklearra inoiz ez da alternatiba bat izan, eta orain ere ez. Testuinguru honetan, energia nuklearraren aurkako posizioa berretsi behar dugu. Eta horregatik, zuzenketa honen aldeko bozka eskatzen dizuet. Mila esker. Eskerrik asko Ainara. Bozkatuko dugu aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 78 eta 79 garren zuzenketek 121 garren paragrafoari eragiten diete, eransketa proposatzen da aldeko bozkak, kontrako bozkak, zuriak. 70 garren zuzenketak 123 garren paragrafoari eragiten dio eta aldaketa proposatzen da aldeko bozkak, kontrako bozkak, zuriak. 73 garren zuzenketak 129 garren paragrafoari eragiten dio eta aldaketa proposatzen da aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 75 garren zuzenketak 9 azpititulari eragiten dio, eransketa proposatzen da aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 77 garren zuzenketak 131 garren paragrafoari eragiten dio eta eransketa proposatzen da aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 78 garren zuzenketak 133 garren paragrafoari eragiten dio eta eransketa proposatzen da aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 79 garren zuzenketak 122 garren paragrafoari eragiten dio eta eransketa proposatzen da aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak.
laurogeita bat, laurogeita bi eta laurogeita hirugarren zuzenketek 134. paragrafoari ere egiten diete eta eransketa proposatzen da aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak, 84 eta 85. eransketek, zuzenketek 135. paragrafoari ere egiten diete eta eransketa proposatzen da aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak, 86 eta 87. zuzenketek 138. paragrafoari ere egiten diete eta eransketa proposatzen da aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak, 89. zuzenketak 140. paragrafoari ere egiten dio eta eransketa proposatzen da aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak, 93. zuzenketak 148. paragrafoari ere egiten dio eta aldaketa proposatzen da aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak, 95. zuzenketa 156. paragrafoari ere egiten dio eta aldaketa bat proposatzen da aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak, erdira iristen ari gara, osea, ondo goaz. 96 eta 97. zuzenketek 172. paragrafoari ere egiten diete eta aldaketa proposatzen da aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak, Euskatu dugula, bada, 96 eta 89. zuzenketak 176. paragrafoari eragiten dio paragrafo berria proposatzen da aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 101. zuzenketek 176. paragrafoari eragiten diete eta eransketa proposatzen da aldeko bozkak, kontrakoak eta zuriak. Urrengo zuzenketa azaltzeko gure urrean, 102. emendakina da zuzenketa Jon Joseba Agirre, igoko da estenatokira, uste dut? Bai, aurrera Jon nahi duzunean. Egunon. 2015ko foru hauteskundeetan aldaketa ustez historikoa gertatu zen Nafarroan. UPN-PSN koalizioak gehiengoa galdu eta geroa bai buru zuen gobernua osatu zen. Ezkerra Podemos eta EH Bilduren babesarekin. 2019an PSN itzuli zen agintera. Geroa bai eta Ezker Espainia zalearekin koalizioa osatuz eta EH Bilduren babesarekin berriz ere. UPN eta PP foru gobernutik kanpo utzita, aldaketaren eta aurrerabidearen gobernuak omen dauzkagu Nafarroan ordutik. Teorian, baina praktikan, kapitalaren eta Espainiaren zerbitzuko gobernuak izan dira. 10 urte geroago, Nafarroako presio fiskala Espainiakoa eta Europakoa baino baxuagoa da. Langileon bizkar eta dirudunen mesedetan. Gobernu ustez aurrerako jauek, ez dituzte ukitu elite ekonomikoen interesak, ez eta eliteen menpeko sindikatuen privilegioak ere. Nafarroako enpresa handienen irabazia aitortuak biderkatu egin dira hamarkada honetan, baina langileon batazbesteko soldata inflazioaren azpitik hasi da. Areago, Nafarroan pobrezia arriskuan edo pobrezia gorrian dauden herritarrak gero eta gehiago dira. Opus Dei eta Eliza Katolikoaren privilegioak sendotu baizik ez dira egin. Eta sekula baino polizia gehiago dago Nafarroan. 7 agente 1000 biztanleko, Europan beste inon baino gehiago. Biodibertsitatearen galera ez da eten. Hondakinen, uren edo ibaien kudeaketak negargarria izaten jarraitzen du. Abiadura handiko trenaren eraikuntzak aurrera darrai. Herritar arrunton bizkar, eraikuntza enpresa handien eta eliteen mesedetan. Kapitalismo berdearen hiriburu da Nafarroa. Eolikoen eta fotovoltaikoen industrien negozioaren hazkundea etengabea. Energia konsumo neurrigabea
murriztu gabe. Multinazionalen mesedetan jardun dute gobernu aurrerako horiek ere. Aldiz, 1/2tik 1/12 igaro dira etxea berotzeko arazo larriak dituzten familiak Nafarroan, 10 urte hauetan. Nafarroako foru hobekuntza ez da ikutu ere egin. Memoria historikoaren inguruko azken urratsak etsigarriak izan dira, baita alderdi abertzalearen aldetik ere. Nafarroako euskaldunen hizkuntza eskubideak UPN-erekin baino erasotuagoak izaten ari dira PSN-eren gobernupean. EAen erasoak batez ere sindikatu Espainia zaleetatik eta epaitegietatik badatoz, Nafarroan gobernua bera da erasogile nagusia. Azkena merituen dekretua izan da. Udaletako lanpostuetan euskarari emandako puntuazioa hutsaren hurrengora eraman duena. Tamalez, egun ordezkaritza duten alderdi guztien erabateko lehentasuna hauteskunde lehia da. Nola edo hala botoak biltzea. Zapalkuntza estrukturalari erantzungo dio norabide estrategiko argirik gabe. Eta akordioak lehenetxiz eduki kaskarrekoak izan arren. Estatuak inposatutako markoak onartuta, menpekotasuna normalizatu eta desmobilizazioa edatu da ezker abertzale ofizialean ere. Agintera heltzea xede. Nafarroako euskal herritarron eskubideak bigarren mailan utzita. Egoera larria da eta kapitalismoak sustatutako gerren, klima larrialdiaren eta pobreziaren eraginez, bizi baldintzak areago zailduko direla agerikoa da. Horregatik guztiatik premiazkoa da alderdi abertzalei euskaldunon eta oroar langileon eskubideen defentsa irmoa eta jokabide politiko duinagoa exigitzea. Borroka delako bide bakarra. Eskerrik asko, Jon, bozkatuko dugu, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 103. zuzenketak, 171. paragrafoari eragiten dio, paragrafo berria proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 104. zuzenketak, 178. paragrafoari eragiten dio, aldaketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 107. zuzenketak, 189. paragrafoari eragiten dio eta aldaketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 108. zuzenketak, 189. paragrafoari eragiten dio, paragrafo berria proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 109. zuzenketak, 199. paragrafoari eragiten dio, paragrafo berria proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 114. zuzenketak, 202. paragrafoari eragiten dio eta aldaketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 117. zuzenketak 221. paragrafoari eragiten dio eta paragrafo berria proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 119. eta 120. zuzenketek 227. paragrafoari eragiten diete, eransketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 121. zuzenketak 230. paragrafoari eragiten dio eta aldaketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 124. eta 125. zuzenketek 226. paragrafoari eragiten diete eta aldaketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 126. eta 127. zuzenketek 227. paragrafoari eragiten diete eta eransketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 128. zuzenketak 229. paragrafoari eragiten dio eta aldaketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak.
Urrengo zuzenketa 130. Azaltzeko Garazi Peña igoko da eszenatokira, mesedez, Garazi. Egunon, prekarietatea alokairua ordaindu ahal izango dugun ez jakitie da. Lana galtzeko beldurrez lo ezin eitie da. Aparteko orduak ordainduak izango diren jakin gabe lan egiteko beharra izatie da. Prekarietatea da gaur egun Euskal Herrisen bizi dugun arazorik larrienetariko bat. Egoera hori gero eta errotuago dau, eta jakin badakigu fontseskue dela ura desagerraraztia bermatuko da bezin hitzarmen kolektiboen eta gizarte politiken alden borrokatzen jarraitzie. Hala ere, ezin dugu ahaztu prekarietateek modu desberdinetan zeharkatzen dauela pertsona bakoitza itotzen gaituen sistema honetan bizitzera kondenatzen gaituzten eremu bakoitzien. Neurri ekonomiko eta laboral liberalak hainbat modutan gauzatzen dire. Bestiek beste, pertsona baten jatorriaren, generoaren edota orientazio sexualaren arabera. Eta ondorioz, prekarietateek hainbat modutan eragiten deu. Ez da gauza bera prekario izetie, prekario eta migratzaile izetie, edo prekario eta amabakarra izetie. Diskriminazioiek elkar lotzen dire, eta prekarietateek gogor hauek bihurtzen da sistemaren barruan zenbat eta ulagoek izen. Errealitate horiek sakon aztertzeko eta ulertzeko ahalegin egiten ez bada, eta empatia ez ezik, haserrea eta amorrua garatzeko gaitasuna, eta eremu horietan desberdintasun ekonomiko eta prekarietatea ezabatzie bermatuko da bezen politiken eta neurrien aldeko borroka ere garatzen ez badire, ezinezko izango da arazo honekin bukatzie. Beraz, gugandik hurbil eta urrun dauzen errealitate ugariei buruzko kontzientziazioa borroka sindikala eraldatzailea eta eraginkorra izan dadin bermie da. Sindikatu bezala, ezin dugu onartu ikuspegi orokor batetik egungo egoeranen azterketa eitie eta antolatzie. Aitzik, errealitate zehatzak ezagutu behar duguz. Langile klasearen antolakuntzarako estrategia banakako azterketa batetik abiatu behar da. Prekarietatearen aurkako borroka eta haren amaiera helburu topiko bat izan ez dadin. Hau da, ikuspegi interseksionalista batetik. Gora munduko langileen borroka. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Garazi. Bozkatuko dugu, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak, urrengo bi zuzenketen azalpenaren bateko Oskar Abad igoko da eszenatokira. Aurrera, Oskar. Egunon danoi. Lan osasuneko kabinetean eta sortu zenetik Bidelagun Fundazioan egiten dugun eguneroko lanak erakusten digu, zoritxarrez, zuzen ibili ginela bere garaian, duela urte nahikotxo, publikoki salatu genuenean, arrisku psikosozialak lanean, 21. mendeko pandemia handian bihurtuko zirela. Gure lan sindikalaren barnean, lan osasunean martxan jarri genuen, espezializazio teknikotik abiatuta, eta 2020 urteko pandemiaren etapa gogorrenaren konfinamenduaren bukaerarekin bat, etorriz, lanean maila desberdinetako indarkeria psikologiko eragindako osasun kalteak izugarri igo ziren. Sindikatuan inoiz aurretik ikusi ez genuen bezala. Federazioek prekarietate mapak marrasteko egin zuten lanaren barruan ere, hainbat sektore ezberdinetan kontrastea eginez diagnostiko hori berresten zen. Horrela bada gaur egun tamalez lan osasuneko kabinetean hartatzen dugun lan gehienak estresa, antsietatea, burnout, kuadroekin eta honen moduko egoera abarrekin zerikusia dauka. Enpresa pribatuen eta baita ere erakunde publikoen prebentzio jarduera desegokiarekin zerikusi zuzenak dituenak. Gabezi hauei dagokienez, gainera, azpimarratu behar dugu sektore publikoan egoera bereziki kezkagarria identifikatu dugula. Inbertsiorik ez, gutxieneko baliabiderik ez, eta hori baino okerragoa dena prebentzio kultura egokirik ez. Sektore erabakigarrienetan gainera, hezkuntza publikoan, osasun publikoan, eta bar.
eta zer esanik ez, oroar kargu politiko askoren mende dauden eremuetan funtzionario asko eta asko arrisku psikosozial eta bortizkeri psikologikoko egoera oso larriak pairatzen dituztela argi esan behar dugu. Eta ez bakarrik, baina bai bereziki emakumeak. Gehienetan gainera, inolako prestakuntzarik gabe jardun dira, kargudun hauek, beren prebentzio zerbitzuekin inoiz kontatu barik, eta okerrena inongo erantzunkizunik gabe, bere gain hartu gabe, esan nahi dut. Egoera honek helarentzat sektore publikoan lan osasunari dagokionez bederen, benetako alarma egoera batean gaudela salatzera eramaten gaitu. Helatik ere, salatu izan dugu ez dela kasualidadea legegileak jatorri psikosoziala dituzten gaitzak, gaixotasun profesionalen kuadron barruan arautu ez izana. Ez da kasualitatea ez da ere, mutuek ohikotasun osoz, lan istripu bezala esartzea ehundaka eta ehundaka langileak pairatzen dituzten baja psikologikoak. Osasunari eragindako kalteak eta horien laneko jatorria estaltzea lortzen duen sistema baten ondorioa da. Izan ere, gehiegizko lan karga daudelako iturrian. Onartu izin diren lan erritmoan agerian geldituko zirelako. Nagusi askoren gehiegikeriazko jokamolde desegokioi inongo mugarik eskartzea hobeagoa delako. Ez dago langileen ongizatea eta osasunerako eskubidea bermatuko duen sistema bat eraikitzeko borondaterik. Babestuko gaituena eta baldintza egokietan bizitzeko eta lan egiteko aukera emango diguna. Nahiago gaituzte gaixoak, nahiago gaituzte otsanak eta baldintza eskasetan lanean. Ez dute lortuko. Gaur, zuzenketa honen aldeko botoa eskatu nahi diot kongresu honi, osasun psikosozialak lanean duen garrantzia aitortzeko. Eta enpresei eta erakunde publikoei ere presioa egiteko, lekea behingoz osorik bete dezaten, mugak jarri behar direlako eta lanbaldintza egokiak sortu behar direlako. Ahalegin horretan elak bere konpromisoari eusten dio negoziaketa kolektibotik, eguneroko lan sindikaletik, mobilizaziotik eta borroka sindikaletik. Besterik gabe, mila esker eta gora zuek. Eskerrik asko, Oskar. Bozkatuko dugu, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak, urrengoa da. 151. zuzenketak 275. paragrafoari eragiten dio eta eransketa proposatzen da. Aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 157. zuzenketak 289. paragrafoari eragiten dio eta kenketa bat proposatzen da. Aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 153. zuzenketak 307. paragrafoari eragiten dio eta paragrafo berria proposatzen da. Aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 156. zuzenketak 313. paragrafoari eragiten dio eta eransketa proposatzen da. Aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 157. zuzenketak 315. paragrafoari eragiten dio paragrafo berria proposatzen da. Aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak.
Urrengo bi zuzenketen azalpena emateko, 158 eta 159 zuzenketen azalpena emateko, Eider Torres, zerbitzuatik, igoko da estenatokira, nahi duzunean. Egun on guztioi, gaur egungo lan molde berriek eta kapitalismoak individualizazioa baliatzen jakin du klase borroka desaktibatzen saiatzeko. Garai hauetan, gazteok prekaritate molde ugari pairatzen ditugu. Lanaldi partzialak, soldata baxuak, azpikontratazioa, lanean kontrakturik ez izatea, eta hauek ezaugarri komunak dituzte. Ez egonkortasun eta segurtasun falta sortzen digute. Prekarietate horrek ez du eragiten soilik lan baldintzetan, gure bizitzako esparru guztietan baizik, emantzipatu edo nahi dugun bizi proiektua eraikitzea oztopatzen du. Egoera honetan, sindikatuek, estrategiak, diskurtsoak eta lan espazioak berritzea ezinbestikoa izango da. Sindikatuaren bizio eta erabakietan kontuan hartu behar dira gazteok pairatzen ditugun problematika eta prekarietate egoerak. Hala ere, gazteon hurbilketa ez da automatikoki gertatzen, ez da gertatuko ere. Elak presentzia bermatu behar du gazteon inguruneetan eta sare sozialetan espazio berriak aktibatzeko eta gazteon arazo larrienetakoa den prekarietateari aurre egiteko. Langile gazteon antolakuntza sindikala sustatu eta arduratzat hartu behar dugu. Arazo individualak kolektibo egin behar ditugu eta langile klasea osatzen dugun kolektibo gazteenek ere sindikatuaren jardunean eragiteko gaitasuna izan behar dugu. Bide horretan, gazteon eremuetan analisi eta lanketa zehatzak egin behar dira gure parte hartzea sustatuz. Hau da, ez da gazteotaz hitz egin behar, gazteokin baizik. Guk ere badugu zer esan antolakuntzan, grebetan, kaleetan eta kapitalismo, fasismo edo edozein indarkeria eta zapalkuntzen aurrean antolatu eta mobilizatzeko gaitasuna dugu. Hainbatetan aipatu gaituzue kongresu honetan zehar, beraz, ELA gazteon sindikatu izan nahi badu, gazteon prekarietateari aurre egitea denon arduratzat hartu behar dugu. Soilik horrela bermatuko dugu sindikatua gazteontzat ere alternatiba eraginkor eta erakargarria izatea. Mil esker. Eskerrik asko Eider, bozkatuko dugu, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 160, 161 eta 162 garren zuzenketek 317 eta 319 garren paragrafoi eragiten diete, eransketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. Urrengo bi zuzenketaen azalpena emateko, aurkezpena egiteko 163 eta 164 garren zuzenketek 319 eta 320 garren paragrafoi eragiten dietenak, igoko da saioa González, Urola Kostatik. Kaixo eta egun on guzti hori. Azken 3 urteetan lokalen arretan denbora asko eman dut. Denbora honetan konturatu naiz zen garrantzitsua den lokalen arreta ondo antolatuta egotea. Eta hau zertarako, batetik afiliatuei kalitatezko zerbitzu on bat emateko. Bestetik, arazo batekin lokalera datorrenarentzat askotan lehen harremana izan ohi garelako. Eta hau egokia izan behar da. Eta azkenik, lan ondo antolatzea lokaletan ezinbestekoa da. Federazioetako, ETE-etako eta zerbitzu juridikoen lana ere ondo antolatuta egoteko. Lokaletan, egoten garen militanteen artean, ardurak esleitzerakoan, jarduera hau lehen mailako ardura bezala hartu behar dugu. Izan ere, askotan ez diogu behar duen garrantzia ematen. Zentzu honetan, asko gara egunerokoan militatzen dugunok. Era berean, asko dakagu hobetzeko, lehen arreta honetan. Zentzu honetan, asko gara, egiten duguna ez da erraza. Militanteok laguntza behar dugu honako maila ezberdinetan. Bide lagun bat eduki. Era ezberdinetako laguntza izan daiteke, baina egunerokoan erreferentziazko pertsonak izatea oso garrantzitsua iruditzen zait. Hau da, zalantza edo arazo ezberdinak daudenean,
norengana jo jakitea. Bigarrenik, beharrezko materialetarako sarbidea ondo antolatuta egotea. Prestakuntzari dagokienez, maila ezberdinekoa izan behar da, ideologikoa zein teknikoa. Azkenik, oso garrantzitsua ere, militante garenok eskualdeko dinamika ezberdinetan ere ondo txertatuta egotea. Esparru informaletan ere. Guztia hau antolatu eta protokolizatu egin behar dugu. Ez dadila pertsona bakoitzaren borondate onaren araberakoa izan jasotzen dugun laguntza. Bukatzeko, eskerrak eman egunerokoan lokalen arretan diharduten elako kide guztiei. Eskerrik asko, saioa, bozkatuko dugu, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 175, 176 eta 177 zuzenketek 323 eta 324 paragrafoei eragiten diete. Eransketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 179 zuzenketak 326 paragrafoari eragiten dio, aldaketa bat proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 170 eta 171 zuzenketek 330 paragrafoari eragiten diete eta eransketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 150, 154, 155, 156 eta 177 zuzenketek 296 eta 326 paragrafoai eragiten diete eta eransketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 154 eta 178 zuzenketek 340 paragrafoari eragiten diete eta paragrafo berria proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 179 eta 180 zuzenketek 340 paragrafoari eragiten diete eta aldaketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 182 eta 183 zuzenketek 342 paragrafoari eragiten diote, eransketa bat proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 155, 181, 184 eta 185 zuzenketek 341 eta 343 paragrafoei eragiten diete eta eransketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 188 eta 189 zuzenketek 340 eta 344 paragrafoei eragiten diete eta eransketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 190 eta 191 zuzenketek 373 paragrafoari eragiten diote eta aldaketa proposatzen da, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. Urrengo emendakinak edo zuzenketen aurkezpena egiteko igoko da eszenatokira Amaia Bengoetxea debatik. Aurrera, Amaia. Egunon guztioi, zuzenketa honetan genero diskriminazioari aurre egiteko zerbitzu juridikoen formakuntza beharra isladatu nahi izan dugu. Urteak daramatzagu feminismotik gauzei izena jartzen. Izena ez duenak ez delako existitzen. Urteak daramatzagu gure inguruan izkutatzen ziren egoerak azalerazten, jende artean azaltzen ez dena ez delako existitzen. Izena jartzea, ikustaraztea, boteretzeko lehenengo pausoa delako. Izena jartzeak bideak irekitzen dituelako. Gure logika gorpuzten duelako. Eraikuntza politikorako bideak egiten dituelako.
Beste era batera pentsatzeko tresnak ematen dizkigulako. Eta honek gizartea eta errealitatea aldatzeko aukera zabaltzen digulako. Gaur egungo zuzenbidea gizartearen isladargia da. Zerbitzu juridikoetan egunero erabiltzen ditugun lege eta araudiak sistema matxista eta heteropatriarkal baten sesgo eta balioak isladatzen ditu. Eta egungo sistema judizialak egunero emakumeoi zeharkatzen gaituzten diskriminazio matxistak erreproduzitzen ditu. Horregatik, gure lehenengo erronka nagusia hau aitortzea da. Gure markua de facto matxista dela aitortzea. Hori da abiapuntua. Inguratzen gaituzten lege eta arauek ez dute inpaktu berdina emakume edo gizonengan. Ez da ere noski bestelako opresioak sufritzen dituzten pertsonengan. Ez dira emakumeontzat egin eta sistema androzentista betikotzen dute. Honen aurrean guk ardura bat dugu eta gure naturarekin bat doa. Kontrabotereko sindikatu garen heinean, goitik behera zeharkatzen gaituzten diskriminazio guztien kontra borrokatu behar dugu. Eta kasu honetan, zerbitzu juridikook gaur egungo markua ezbaian jarri behar dugu. Gure arrazonamenduaren perspektiba landu eta komeni zaigun interpretaziorako zirrikitu guztiak arakatu. Eta horretarako formakuntza, tresnak eta eraldaketarako borondatea ere beharko dugu. Ezinbestekoa eta premiazkoa da gure zerbitzu juridikoetatik sindikatu guztira, gure begirada aldatzea. Norbanakotik kolektibora, ikusezina dena azaleratzea da borrokari ekiteko lehenengo pausoa. Jarrai dezagun sistema sindikatu feminista eraikitzen, alternatiba feministak bilatzen, eta gure lege eta sistema matxisten kontra borrokatzen. Gora ela feminista! Bozkatuko dugu, aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak. 202 eta 203 zuzenketek 379. paragrafoari eragiten diote, eta eransketa proposatzen da. Aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak, 206, 207 eta 208 zuzenketek 374. paragrafoari eragiten diote eta eransketa proposatzen da. Aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak, 210. zuzenketak 375. paragrafoari eragiten dio, eransketa proposatzen da. Aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak, 211. zuzenketak 380. paragrafoari eragiten dio eta eransketa proposatzen da. Aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak, 212. zuzenketak 382. paragrafoari eragiten dio eta eransketa proposatzen da. Aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak, 214. emendakinak zuzenketak 386. paragrafoari eragiten dio eta aldaketa bat proposatzen da. Aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak, 217, 218, 219 eta 220 zuzenketek 402. paragrafoari eragiten diote aldaketa bat proposatuz. Aldeko bozkak, kontrako bozkak, zuriak, 223. zuzenketak 414. paragrafoari eragiten dio, paragrafo berria proposatzen da. Aldeko bozkak, kontrako bozkak, zuriak, eta azkenak, 224 eta 225. zuzenketek 414. paragrafoari eragiten diote, paragrafo berria proposatuz. Aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak, honekin uste dut amaitu dugu da. Mil esker Alain, eta honen bestez ponentzia osotasunean bozkatzeko unera iritsi gara. Beraz,
Euki txartela prest, zenbatzaileok ere mesedez egon zaitezte presto, eta bozketarekin hasiko gera. Aldeko bozkak, jetxi mesedez, ezezko bozkak, txuriak, emaitza ikusita eta gehiengo nabarmen batez ponentzia onartuta gelditzen da bozka txuri batekin. Beraz, badaukagu hurrengo 4 urtetarako lan ildo bilakatuko den ponentzia eta ponentziako komisioko kideei, emendakilei eta nola ez kongresu kideei eskerrik asko eta txalo bero bat. Langileria antolatu. Gizartea eraldatu. Nagusia, gaixo nagusia, goizetik arratsta urte guzia. Nigarrez, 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 nigarrez ari da. Nigarrez hartzeko, arrazoinak, arrazoi handiak, ba omen ditu. Ta nagusiaren, nigarrek, langilearen, bihotzeria hunkitzen. Ta nagusiaren, nigarrez hartzera, ez usteko, kontsolatu beharko du. Ta nagusiaren, kontsolatzeko, langileek, irabazi berarentzat, lan gehiago egin beharko. Lan eta lan, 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 eta lan, eta lan, eta lan, lana, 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 lana. Langileak ez du lanari baizik pentsatuko, eta greba horiek, greba zikin horiek, bazterrera utziko. Gure nagusia, gaixo nagusia, goizetik arratsta urte guzia. Nigarrez, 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 nigarrez ari da. Nagusiaren, nigarrez hartzera, ez usteko, langileak, beti eta beti, beti eta beti, beti eta beti, beti eta beti, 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 beti eta beti, jarren zerbitzuko, egon beharko, ahalaz, bakantzarik ere zartuko. Lan eta lan, lan eta lan, lan eta lan, beti lan eta lan, lan eta lan, beti lan eta lan, beti lan, beti, beti, beti,
beti. Mila esker, errobiri, eta orain, hasieran esan dugun bezala, kongresu hori aurkezteko 3 ebazpen ditugu, eta lehen ebazpenarekin hasiko gara. Ebazpen hau, testu inguru kezkagarrian sortua, belizismoaren aurka, eta Europar Komisioak bultzatutako militarizazio prozesuaren aurrean. Horretarako, Iban Jimenez, batzorderagileko kideari emango diogu hitza. Aurrera, Iban. Gerra ez da kapitalismoaren historian istripu bat, guztiz kontrakoa. Gerra da kapitalismoa berrindartzeko eta bizirauteko tresna oso eraginkorra. Potentzia ekonomikoek gerraren eta militarizazioaren bidea hartzen dute sistema kapitalistaren krisiek haien interesak arriskuan jartzen dituztenean. Atzera begira, hori gertatu zen pasaden mendeko 2 munduko gerretan. Eta azken hamarkadatan munduko txoko ia guztietan gerra asko bultzatu dituzte, interes ekonomikoengatik. Beraz, komunikabideetan ez dakit nongo gatazka tribala dela entzuten dugunean, benetako arrazoiak eskutatzen digutenaren seinalea da. Estrategia belizista honen arduraduna NATO da, beti ere Estatu Batuen eskutik. Azken hamarkadatan, eskuartze militarrak sustatu eta legezko gobernuak boteretik kendu ditu, denok dakigun bezala. Baina gu, horren barruan gaude. Euskal Herriak, NATOren aurkako jarrera 1986ko erreferendumean adiraze bazuen ere, orduan, hemengo herritarron gehiengoak NATOn sartzearen kontra bozkatu zuen. Gauzak horrela, elak agindu demokratiko hura aldarrikatzen du gaur ere. Eta salatzen dugu Euskal Herriko borondatearen kontrako estrategia militar baten menpe bizi garela. Baina NATO ez da arazo bakarra. Eta olatu belizistaren arduradun guztiak ez daude hain urrun. Euskal Herriko sektore ekonomiko batzuk militarizazioa euren negozietarako aukera gisa ikusi dute. Eta gerra logika horrekin bat datoz. Gainera, konpleju militar industrialaren aldeko jarrera honek indar politiko batzuen babesa jaso du. Eusko Jaurlaritza eta Nafarroako gobernua barne. Enpresa handien interesak lehenetsi dituzte, eta gerra dinamikan kokatzen gaituzte. Horren ondorio humano, sozial eta ekologikoak kontuan hartu gabe. Edo kontuan izan da, seguruenik, hori da larriena. Euskal enpresak Europako armagintza industriaren parte hartzea ez da neutroa. Euskal langileok ezin dugu joera horren konpliziak izan. Guztion ongizatea kaltetuko da, enpresa gutxi batzuen mesederako. Elak, aldiz, bidezkoa den transizio ekosozial baten alde lan egiten du. Eta horretarako, gerra industriaren inbertsioa bertan bera utzi behar da. Eta sektore jakin batzuetara bideratu. Zaintza, hezkuntza, osasuna,
etxe bizitza edo energia publikoa, besteak beste. Belizismoaren eskalada honek demokrazia eta langile klasea arriskuan jartzen ditu. Gerra garaietan, langileon ahotsa apaldu egiten da, eta diskurtso autoritarioak nagusitzen dira. Aberriaren batasunaren izenean, gatazka soziala izilarazteko, bi munduko gerretan gertatu zen bezala. Baina ez hori bakarrik. Gerrak eta armagintza industriak balio patriarkalak auspotzen dituzte. Hierarkia, obedientzia, bortizkeria eta gorputz zein lurralden kontrola. Adibidez, emakumeen kontrako indarkeri sexuala arma gisa erabiltzen da gerretan. Gazteak soldaduzkara eraman, haurrak gozez hiltzen dituzte. Gazan ikusten ari garen bezala. Astakeria hauek ez dira zeharkako ondorioak, eta armak ekoizten dituztenek badakite. Horregatik, gastu militarraren hazkundea salatzen dugu, eta haren kontra mobilizatuko gara. Baliabide horiek osasuna, hezkuntza eta etxe bizitzan inbertitzeko. Kontzientzi, eragozpen eta langilek gerraren industrian parte ez hartzeko duten eskubidea defendatuko dugu. Gaur egun, armagintzaren menpeko industriaren birmoldaketa erraztuko dugu, lan baldintzak okertu gabe. Nazioarteko elkartasuna indartuko dugu, imperialismoaren eta militarizazioaren kontra borrokatzen diren sindikatu eta mugimendu sozialekin batera. Diskurtso belizista eta xenofoboen aurka egingo dugu, eta bakearen eta herrien autodeterminazioaren aldeko kultura sustatuko dugu. Beraz, elak gerrari eta esplotazioari aurre egingo die, kapitalaren eta suntsipenaren logikaren kontra. Beste gizarte bat nahi dugulako, zertan oinarrituta, justizia sozialean eta herri buru jabetzan. Gerrarik ez. Eskerrik asko Iban, eta orain ebazpena bozkatuko dugu. Beraz, gertu txartelak, aldeko bozkak, mesedez altxa. Bale, jaitsi. Ezezko bozkak. Bale, eta zuriak. Ondo, ebazpena aho batez onartua gelditzen da. Bigarren ebazpenakin jarraituko dugu, gutxiengo soldata Euskal Herrian erabakitzeko eskubideaz. Gurekin dugu Leire Gallego batzorde eragileko kidea. Leire, zurea da hitza. Eskerrik asko eta egunon guztioi. Silvia Federicik esan zuen bezala, soldata ez da diru kopuru soil bat. Gizartea antolatzeko modu bat baizik, hierarkiak sortzeko modu bat. Eskubiderik gabeko pertsona taldeak sortzeko modu bat. Esplotazio eremu osoak ikusezin bihurtzen dituena. Gutxieneko soldata mundu osoan zehar, kohesio sozialerako eta beraztasunaren banaketarako tresna da. Baina Espainiako gutxieneko soldatak ez du funtzio hori betetzen gurean, Euskal Herrian, eta ez du lortzen Euskal langileak pobreziatik ateratzea. Espainiako trantsizioa deiturikoak lan harremanen eredu zentralista ekarri zuen berekin. Ordutik lan harremanen batasuna edo zentralizazioa Euskal langileen artean prekarizazioa eragiteko erabili izan da. Eta honengatik ezin dugu hemen gure gutxieneko soldata erabaki,
baino hau da hain zuzen ere aldatu nahi duguna. Euskal Herrian borondate berezi bat dago lan harremanetan. Hemen hauteskunde sindikaletan euskal langileek aukeratzen dituzten sindikatuak ez dira estatukoak. Eta grebei dagokionez, jada aipatudan bezala, hemen egiten dira estatuko greba guztien 50%, biztanleriaren 6% izanik. Hori dela eta gure gutxiengo soldata hemen erabakitzeko eskubidea izan nahi dugu, gure lan baldintzei dagozkien beste elementuak erabaki nahi ditugun bezala. Horregatik deitu genituen Confebask eta zen gutxieneko soldata duin bat adostera. Baina uko egin diote eztabaidari, haien jarrera autoritarioena erakutsiz. Gainera, Nafarroan salatu behar dugu sindikatu espainolak patronalarekin alineatu direla eta miseriazko soldatak betikotu nahi dituztela. Horregatik, martxan jarri ditugu bi herri ekimen legegile, EAEn eta Nafarroan. Negoziazio mailan ukatu digutena legez lortu nahi dugulako. Hemen erabaki nahi dugu gure gutxieneko soldata eta hurrengo hilabetetan milaka sinadura jasoko ditugu. Zergatik? Justizia sozialagatik. Gutxiengo soldataren igoerak negoziazio kolektibo bidez araututako baldintzak ez dituzten langileei eragingo liekelako bereziki. EAEn 50.000 pertsona inguru daude egoera horretan. Gehienak emakumeak eta hoietako erdiek etxeko langile bezala edo zaintza esparruetan lan egiten dute. Soldatarrakalaren inguruan asko hitz egin ohi izan dugu. Sexuaren araberako lanbanaketa dala eta emakumeek gizonek baino gutxiago kobratzen dute, 6.000 euro inguru gutxiago urtean. Baina hemendik aurrera arrakaletaz hitz egin behar dugu, pluralean. Arraz arrakala edo jatorriaren araberako arrakala ere badago, eta hau da sistema antolatzen duen elementu egituratzailetako bat. Izan ere, txosten ezberdinen arabera, lan merkatua da pertsona migratzaileek diskriminazio handiena pairatzen duten eremua. Migrazio prozesuak jasan dituzten pertsonen artean, pobrezia arriskua 40%koa da. Pertsona ez migratzaileen 20 puntu baino gehiago. Hau guztia dela eta gure gutxiengo soldataren igoerak Euskal Herrian okerren bizi diren pertsonei eragingo lieke. Sistemak nahita pobretzen dituen langileei. 300.000 langile inguru gure kalkuluen arabera. Beraz, esandako guztiagatik, Kongresu honek hurrengoa ebazten du. Elak herri ekimen legegileen alde milaka sinadura jasotzen jarraitzeko konpromesua hartzen du. EAE eta Nafarroako instituzioei eskatzen diegu Confebask eta CENek hartutako erabakiei aurre egiteko. Era berean, elak Nafarroa eta EAEko instituzioei eskatzen die haren langileei eta azpikontratatutako zerbitzuetako langileei guk aldarrikatzen dugun gutxiengo soldata aplika diezaieten. Elak ere alderdi politikoei eskatzen die herri ekimen legegileak parlamentuetan babesteko. Eta azkenik langileen mobilizazioak bultzatuko ditugula berresten dugu. Eskerrik asko. Mila esker, Leire. Ebazpena bozkatu behar dugu orain, mesedez gertu txartelak, aldeko bozkak, altxa mesedez txartelak.
Hale, jetxi. Ezezko boskak, altxa mesedez. Zuriak. Ondo, bigarren ebazpen hau ere, aho batez, onartua gelditzen da. Eta orain, hirugarren eta azken ebazpena dugu, Hego Euskal Herriarentzat burujabetza eta justizia sozialerako marko berri baterantz. Baterantz ebazpena. Batzorde eragileko kide Ane Zelaiak aurkeztuko digu. Aurrera, Ane! Kaixo, egun on denoi. Ebazpenaren aurkezpenarekin hasi aurretik, baina horrekin ez du lotuta, gogora ekarri nahi dugu, gure esku dagok larun bat honetan hilaren 7an Bilbon egindako edo deituta daukan mobilizazio nazionala, eta luzatzen dizuegu bai deialdia eta bai gonbitea egun guztian zehar antolatuko diren ekitaldietan parte hartzeko, baina bereziki bosterdietan Lakaseriatik aterako den manifestaziora batzeko. Eta orain bai, ebazpenaren aurkezpenarekin hasita, hemen esan behar dugu nazio hauzia eztabaida gai den honetan, deixente kosta zitzaigula gaiari buruzko ebazpen bat diseinatzea baikortasunetik eta ilusiotik. Galdu ote dugu esperantza, ala galdu ote gaitu esperantzak. Esperantza ez da fedea, ordea, esperantzaren atzean egitateak daude eta ekintzak daude, eta alakoak baditugu hainbat. Ez daukagunean zentratu ordez, beraz, begira diezaiogun gaurko honetan badaukagun horri. Ilusioak izateko arrazoiak baditu eta herri honek. Gehiengo politiko abertzalea daukagu Gasteizko parlamentuan eta indarra abertzaleek eutxitako gobernua Nafarroan. Gehiengo sindikala abertzalea ere badaukagu urtez urte indartzen doana gainera. Beharrezko tresnak beraz izan badira, beharrezko oinarriak baita. Herri honek orain, tresna horiek noren esku jarriko dituen erabaki barra du. Eta esan behar dugu, herri honen gehiengo sozial, politiko eta sindikala abertzela izanik, gure aldarrikapenak ezin dituztela gutxiengo sozial eta politiko bat ordezkatzen duten alderdi espainolek ez ere zean utzi. Horregatik diogu ebazpenean, ezin diogula PSE-ri beto politikorik esartzen utzi. Madrilen nazio hauzia eztabaidagai izango bada, herri honen gehiengo abertzaleak erabakitako markoan izan beharko da. Ebazpenean argi esaten dugu, Gasteizko legebiltzarretik irteten den proposamenak gehiengo abertzalearen agindu demokratikoari zintzo erantzun behar dio. Ederra nazioa eraikiko duguna, herri honen mozal bat jarri behar badio bere buruari hasieratik. Bestalde, eztabaida eta prozesua benetan demokratikoa izan dadin aldarrikatzen dugu ebazpen honetan. Eta ez elite politikoek diseinatua. Hego Euskal Herrirako marko politiko berria oinarritik eraiki behar da. Erakunde sozialen eta herritarren parte hartze zabal eta aktiboarekin. Hau formei dagokionez, baina ebazpen honetan fondoari buruz ere hitz egiten dugu. Eta fondoari buruz, elaren proposamena da nazio hauziari buruzko eztabaida honek aldarri minimo batzuk izan behar dituela. Berrespen demokratikoa, erabakitzeko eskubidea, lan harremanen eta gizarte babesaren esparru propioa, nazio aitortza edo euskararen ofizialtasun osoa besteak beste. Baina noski, nazio aitortzak eta burujabetzak zentzua dute soilik langile klasearen eta gehiengo sozialaren beharrei erantzuten badie. Gabriel Arestiri egiten genion omenaldiarekin jarraituko dut pixkatean esaten zuelako honek, Euskaldun langileak kontsolamendu barregarria edukiko du, baldin bere esplotadorearen euskalduntasunarekin kontsolatzen bada. Ez dugu bilatzen naziotasunagatik. Ez dugu aberatzen edo burgesen nazio bat nahi, herri langilearen nazio bat nahi dugu eta behar dugu. Langile klasari bere zapalkuntzatik irtetzea ahalbidetuko dion markoa behar dugu. Eta horregaitik, ebazpenan argi diogu.
Prozesu honetan, erabateko lehentasuna izan behar dute gizarte eta lan arloko aldarrikapenek. Lan legedi propioak, euskal gizarte segurantzak, ala zerga politika birbanatzaileek, besteak beste. Ez dugu onartuko, hala diogu ebazpenean, gaur egungo estatusaren aldaketa estetiko edo kosmetiko bat. Sinatzen duenak, sinatzen duela ere. Euskal Herriaren aitortza nazionalean aurrera egingo duen, autogobernua areagotuko duen eta langile klasearen interesak defendatuko dituen marko berri baten alde egiten dugu. Langileon Euskal Herri baten alde, azken finean. Euskal Herri honen defentsan, elak badu noski paper eta erantzukizun bat. Herri honetako sindikatu nagusia gara eta ezin dugu eztabaidaren markoa zein izan behar den aldarrikatzera mugatu. Helburu eta egiteko zehatzak izan behar ditugu, eragile abertzale orok behar lukeen gisa. Eta kongresu honetan, Euskal Herriaren dei horri erantzuteko konpromisoa hartzen dugu. Mobilizazioak bultzatuz, barne eztabaidak elikatuz, indar politiko abertzaleak estutuz eta aliantzak sustatuz. Nazio auziaren eztabaida ez da den izan azken finean Espainiar estatuaren dezentralizazio administratibo hutsean geratu. Eta izan dadin tresna eraldatzaile bat, Euskal Herriaren eskubide sozial, laboral, kultural eta politikoak bermatuko dituena. Euskal Errepublika burujabe batera bidean. Euskal Herria, azken finean, Euskal Herri langileak erabaki dezan. Eskerrik asko. Mi eskerrane eta orain, goazen boskatzea hirugarren eta azken ebazpen hau. Mesedez, txartelak prest eta gora txartelak, aldeko boskak. Ondo, jetxi mesedez, ezezko boskak. Zuriak. Bueno, aho batez, ebazpena onartua gelditzen da. Bueno, eta dakizuenez, kongresu honetan batzorde eragileko 3 kide irtengo dira. Jone, barkatu. Bueno, barkatu, dakizuenez, kongresu honetan batzorde eragileko kide izan diren 3 pertsona organo honetan egindako ibilbideari amaiera emango diote. Amaia Ayerbe, Xabi Anja eta Joseba Villarreal jatorri, ibilbide eta izaera ezberdineko 3 pertsona dira, baina 3rek bat egin dute sindikatu honen proiektuakin. Gure herriarekin eta langile klasearekin konpromiso sendoa duten militanteak dira. Gaur, agurtzeko eta beraien lana eta konpromisoa eskertzeko tarte bat eskaini nahi diogu kongresu honetan. Urrenez urren, Amaia, Xabi eta Joseba igoko dira holtzara. Aurrera, mesedez. Amaia Ayerbek zuzenbideko ikasketak amaitu eta elako Donostiako zerbitzu juridikoan 1989 urtean sartu zen. Ardura honetan, hamarkada bat egin ondoren, beste askok bezala, federazioetako arduretara pasa eta irakaskuntzako federazioko ardurari ekin zion. Hortik, Gizalan Federazioko idazkari orokor albokora izatea pasa zen, eta 2009tik batzorde eragilean zerbitzu juridikoen arduraduna izan da. 12 eskualdetan banatzen den eta ia 100 pertsonek osatzen duten elako zerbitzu juridikoa antolatu eta koordinatu ditu urte guzti hauetan. Amaia, nahi duzunean, aurrera. Eskerrik asko, Edurne,
eta egunon guztioi. Bueno, gaurko eguna berezia da niretzat. Emozioz beteriko eguna eta sentitzen dudana hitzetan jartzea benetan zaila egite zait. 3 hamarkada baino gehiago, sindikatuko kide izan ondoren, esan dan bezala, zuzendaritzako ardurakusteko momentua iritsi da. Ez da agur bat militantziari, ez da sindikatuari. Sinetxitanago oraindik ere mundua aldatu daitekela, elkartasunez eta antolakuntzaz. Baina bai, nire bizitzako etapa baten amaiera da, eta horregatik nago hemen orain zuei hitz batzuk esateko. Ohore handia da, benetan, gaur zuekin agur esateko aukera izatea. Egun hauetan esan dan bezala, zuek elako militanteak zaretelako gure borrokaren oinarria, gure indarra eta gure itxaropena. Eskerrik asko benetan beti hor egoteagatik. Edurnek esan duen bezala, ardura eta zeregin ezberdinak izan ditut urte hauetan. Bai, 36 urte dela sinitzan Donostiko zerbitzu juridikoetan, ondoren federazioetara pasan itzan, lehenik irakaskuntzan eta gero gizalanen, eta azken 16 urtetan ejekutiban zerbitzu juridikoetako ardura egokitu zait. Ibilbide luze honen balantzea egiten saiatu naiz egun hauetan, eta urte hauetako oroitzapenak gogora ekarri. Hauek ekarrita ondorio bat dut garbi. Merezi izan du. Nire onena ematen saiatu naiz, bai, baina jaso dudana askoz gehiago izan da. Sindikatua izan da nire bizitzaren ardatz nagusietako bat, eta aukera paregabea izan da eman diten ikasteko eta hasteko aukera. Bai, sindikalista gisa, bai pertsona modun eta baita ere emakume modun. Militantziak nire balio pertsonal eta kolektiboak indartu dizkit. Elkartasuna, konpromesua eta justiziaren aldeko grina. Sindikatua bera asko aldatu da urte hauetan. Erronka eta estrategia berriei erantzunez, etengabe egokituz eta berrituz. Baina bere funtsezko eginkizuna beti izan da berdina. Hau da, klase kontzientzia aktibatzea eta langileria antolatzea. Hori bai da lorpen konkretuak lortzeko bidea, eta horrek ahalbideratzen digu elkartasunez elkar zaintzea. Eta hau da azpimarratu nahiko nukena. Elako kide izatea, bertan militatzea, ez da beti erreza izan. Momentu gogorrak eta ederrak izan ditut, baina beti egonda elkarri eusteko jendea. Gure proiektu kolektibo honek eguneroko borrokan, elkarlanean eta elkar zaintzean duelako oinarria. Azken urteotan, zerbitzu juridikoetako arduraduna izan naiz, esan den moduan. Eta gaur, gauza bat bereziki nabarmendu nahi dut. Gure zerbitzu juridikoko lankideen lana. Azken 2 egun hauetan asko hitz egin da, gai honetaz, baina nik esan nahi dut, egunero gure zerbitzu juridikoetan epaitegitan egiten duten lan eta borroka juridikoa funtsezkoa dela langile klasearen lan eta bizi baldintzak hobetzeko. Kudeak eta txostenan esan da, milaka erreklamazio egiten dira egunero epaitegietan, lan eskubide urraketei aurre egiteko, genero diskriminazioak ere salatzeko, lan osasunean ere bidelagunen eskutik bide berriak zabaldu ditugu. Bereziki harro sentitzen naiz alor honen parte izanaz. Gure borroka juridiko honek eta egiten dugun lanketa integralak aitortza publikoa merezi du. Ni urte hauetan hortan saiatu naiz zintzotasunez. Baina gaur eskerrak eman nahi dizkiet gure lantalde juridikoa osatzen duten pertsona guztiei. Zuen lana,
dedikazioa eta konpromisoa paregabea da. Mila esker denoi. Eta urte hauetan zehar ere, pertsona askorekin elkarlanean aritzeko aukera izan dut. Hoiengatik asko ikasi dut, eta elkarrekin egindako bidean eretzat nire altxorrik handiena da. Eskerrak eman nahi dizkiet guzti hauei ere, ezin ditut izenak eman, asko izan zaretelako nire bide lagun, baina denok nahi zaituztet gogora ekarri. Bereziki gure artean ez daudenak. Eskerrik asko bidearen hasieran zerbitzu juridikoetako veteranoei, haren babesa eta laguntzagatik. Eskerrik asko ere irakaskuntza eta gizalaneko lankideei. Aipamen berezi bat, zerbitzu juridikoetako koordinatzaileari, gabinete juridiko eta bide laguneko kideei ere. Asko ikasi dut zuekin. Eskerrik asko emandako guztiagatik. Esker hauek ere batzorde eragileko eta nazio batzordeko kide guztiei luzatu nahi dizkiet. Urte hauetan, zuzendaritza talde ezberdinetan aritu naiz, idazkari nagusi eta lankide ezberdinekin. Asko esan nezaken pertsona bakoitzaz, baina guztientzako hitz hauek utzi nahi ditut. Harrotasuna sentitzen dut gure artean egunero eraikitzen dugun guztiagatik. Eta benetan aberasgarria eta bizigarria izan da zuekin debate eta gogoeta kolektiboetan parte hartzea. Eskerrik asko. Eta bukatzeko, eskerrik bereziena, etxekoei. Nere bikotea Mikel eta nere semeak, Ander eta Beñat, sindikatuari eskenitako denbora, dedikazioa, ezen posible izango zuen babesa, laguntza eta pazientziarik gabe. Mila esker bihotzez. Eta bukatzeko balazainoa, zuzendaritza, kuadro eta militantzia ezin hobea dugula ikusita. Ziur nago energiaz, ideia berriekin eta ausardiaz erantzungo diezutela etorkizuneko erronkei. Eskerrik asko denei eta gora ela! Mila esker, Amaia, Xabi Antzaren txanda da orain, Xabi Antigotarra da, 1980 urtean afiliatu zen Elan, Gipuzkoako Elizako gazteak antolatzen ari zela eta antimilitarismotik eta insumiziotik pasa ondoren. Elan sartu zen gazte arduradun gisa. Bere bibidean zehar, formakuntzan, hausnarketan, iparralde eta auzi nazionaleko arduratan ibili da batez ere Xabi. Besteak beste, herri honetako normalizazio politikoa eta giza eskubideekin lotuta egon diren ekimen eta arduretan ere. Bestalde, Manu Robles Fundazioaren taldearekin batera, ezinbestekoa den formakuntza eta hausnarketa ideologikoa sustatuz. Xabi, nahi duzunean. Eskerrik asko. Egunon guztioi, eta mila esker. Duela egun batzuk nazio batzordean despeditzen nintzen eta esaten nuen gauza simplena, baina importanteena, ni sindikalista zoriontsu bat izan naizela. Eta zoriontsu izan naizela esaten dudanean, esan nahi dut gustoko dudana egin dudala, egin duguna zentzua daukela, eta batez ere hori guzti hori kolektibo baten barruan egin ahal izan dudala, eta sentitu naizela aitortua eta baliotsua
denen artean. Eta zentzu horretan, nik ezin dut gehiagorik eskatu bizitzari behintzat. Ni antiguotara naiz, Edurnek esan duen bezala, inor ez da perfektua, ez naiz Bilbokoa. Eta egia da, Antiguo eta Igeldoko auzuen artean zegoen baserri batean jaio nintzen, eta baserri hartan gauza kuriosoak egiten ziren, besteak beste, helaren bilera klandestinoak egiten ziren, ni umean entzala, besteak beste nire Anaia Santi, nire Anaia Nagusina, helako militantea zelako klandestinidadean. Diktadura garaia zen, eta garaia hartan sindikalgintza, solidaritza, eta euskera gure etxen behintzat susurlatu egiten zen. Helako militante haiei, zor diet niretzako simplea, baina ederra den gauza bat. Niretzan helan aritzea eta egotea naturala izan da, langileen semea izatetik berez zetorren zerbait natural bezala. Horregatik militante haiei, gaurkoei, zuei, eta etorkizuneko militantei eskerrak eman dizkizuet eredu izateagatik. Disidentziari buruz horren beste hitz egiten den garaiotan, gu ere sindikalistok esan dezagun ozen. Soldata ematen dionari aurre eta kontra egiten dion langilea, hori bai dala disidentzia eredua, hori bai da ariketa demokratikoa, eta hori bada askatasunen aldeko konpromisoa. Hazen meritu daukazuen zuek, hemen zaudeten guztiak, egunerokoan hori egiteagatik, disidentzia hori markatzeagatik. Egunerokoan helari aurpegia jartzeagatik, mila esker horregatik. Kataluniako lagun batek behin esan zidan, generalitatean zehon lanen, eta behin esan zidan, los sindicatos influís mucho menos de lo que os gustaría, pero mucho más de lo que creéis. Eta hori entzundakoan ni pentsatzen nuen, hemen gauden guztiok, sekulako botere bat behintzat badaukagula. Guk edozein personari, edozein langileari esan dezaiokegu gauza eder bat. Guk edozeini esan dezaiokegu zu baliotsua zara, sindikatuak behar zaitu, zure parte hartzeak ona asko ekarriko digu, prestar zaude gurekin konpromiso txiki batzuk edo handi batzuk hartzeko, sekzio sindikalean, lokalean, behar den tokian o behar den aktibitatean. Proposamen galdera xume horrekin ez dugu ezer galtzen eta dana dugu irabazteko. Nik esango nuke, are gehiago, nire usteapalean behintzat, ez dago munduan proposamen hori, militantzia proposamen hori, baino gauza gizakoiagorik, humanizanteagorik, ederragorik eta politikoagorik. Norbaiti esatea baliotsua dela, beharrezkoa dela eta gurekin aritzeko eskatzea. Hori da gauza handia, botere handia, hemen gauden guztiok eskutan daukaguna. Eta hori egin barra daukagu. Galdetuko balidate zein den sindikatuak datozen garaiotan duen erronka handiena nik ez daukat dituarik. Lan munduan eraginkorragoak nahi badugu izan. Eta inzidentzia politiko handiagoa nahi badugu euki, hori guztia militantziaren eskutik etorriki da. Soilik militantziaren eskutik etorriko da. Jende gehiago, konpromiso txiki eta handiak hartuta, hobeto antolatuta, lehen leidek esan duen gizan, trebatuta, mobilizatuta eta ondo zainduta. Militantzia da gure indar nagusia. Azken 17 urteotan, zuzendaritzan aritu naiz, baina nire zoriona ez da karguari lotua. Gauza gutxi daude, elan militantzia, baino gauza ederragorik. Uruguaiko poeta baten bersokin amaitu nahi dut, batzutan
soilik poetek asmatzen dutelako sinisten duguna eta sentitzen duguna esaten, eta erderaz esango dut poema horrelako azalako. La consigna es vivir al margen de ellos o en medio de ellos, con la paciencia que solo tienen los pueblos. La consigna es joderles el proyecto, seguir siendo nosotros y ser parte de esa linda tribu que es la humanidad. Mila esker danoi, segi dezagun bizkor, manifatan ikusiko gara, eta gora eda. Mila esker, Xabi. Eta Joseba Bilarreari, Josebaren agurrakin hasiko gara. Legazpiarra da Joseba, tradizio sindikal luzeko herrikoa. 80ko hamarkadaren amaieran, sindikatuak genero eta belaunaldi berritzeari ekin zion. Organizazioan sartu ziren belaunaldi berrietako gazte horietako bat Joseba Bilarreal izan zen. Ordurako, Joseba referentea zen hainbat ekimen eta militantzia desberdinetan. Salsa guztietan zibilen horietako bat, eta jarraitzen du izaten Josebak. Ardura ezberdinetatik pasa ondoren, batzorderagilean sartu eta negoziazio kolektiboko ardurak, eteak, hauteskunde sindikalak eta afiliazioko ardurak izan ditu. Bihartik aurrera, batzorderagilea utzi eta Gizalan Federazioko idazkaritzako ardurari helduko dio. Joseba, nahi duzunean, aurrera. Eskerrik asko. Bai, ez dakit magia egin edo ez. Igual atzokoarekin nahikoa, ezta? Bueno, ni ez noa inorra, beraz laburra izango naiz interbentzioan, eta nire aurretik hitz egin dutenak, esan dutena hobetzea zaila denez, nik bakarrik militantzia zer dan azaldu nahi dut, eta ez da nire azalpena baizik, eta hemen militantziaz gehientxuen dakin pertsonetako bat, ni dakidala gutxinez, txetx da, bai, iparraldeko gure txetx. Eta gomendatzen dizuet, tartetxo bat daukazuenean, ordu laurden 20 minutu, txetxi elkarrizketa bat egin zioten Euskadi Irratian, beste Legazpiar batek, Iñaki Guridik, eta galdetu zion militantzia zer dan. Eta txetxek oso ondo azaldu zuen. Militantzia zer da bat, egiten dezunarekin plazerra sentitzea, gozatzea, egiten dezunaz gozatzea. Bi, gozatzeaz gain, egunetik egunera pixka gehiago ikastea. Pixka gehiago ikastea, egunero ikasten da zerbait, militatzen. Eta hirugarrena, garaipenen bat, noizipeina, handia edo txikia, bai? Orduan, militatzea erresa da, disfrutatu dezagun, eta nik egingo dut Xabi eta Maiak egin ez duten bakarra. Nik kantatu egingo dut, bale? Orduan, haure ez da sorpresa, nik kantatuko ditut bertso batzuk, baina nahi dut aldarte honean bukatu eta humore honez, eta gaur doinua aldatu dut, bai? Ez da betiko doinua. Ni famoso egin nahi zelan doinu bat erabiltzagatik, baina gaur beste bat egingo dut, bale? Eta doinu hori da, Marcosek egine balastozko zubixe, bai? Bega, ber, guazen ensaiatzea. Papara ba pa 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 papara ba pa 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 papara ba pa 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 papara ba pa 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 pa. Pega un poco más de ritmo, va. Hor daukazue dano kantatu, Grebak hauteskundeak militantzia indartu, gure jende aldundu borroka prestatu, indarrak elkar batuz bizitzak aldatu, gureari eutxita gure artean zaindu. Papara pa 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 para pa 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 pa, papara pa pa pa, papara pa pa pa,
elorrieta eta txikita gero lakuntza, joder zeirukotea gogorra bizitza, ala ere taldea da gurean ardatza, batzordera gilea gure ipar horratza. Para pa pa pa, para pa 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 pa. Zoriontsuak izan talankide onak, humor eta borroka uztartzen dituztenak, gure aurretinko eutxi egin aleginak, gora munduko langile fin eta txokonak. Pa para pa pa pa, para pa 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 pa, pa para pa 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 pa, pa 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 pa, pa para pa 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 pa, pa para pa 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 pa, pa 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 pa. Viva zuek! Gora ela, eta gora Euskal Herria Sozialista! Bihar arte! Mila esker Joseba, Bertxo ederrak, eta Amaia, Xabi, Joseba, eskerrik asko zuen konpromisoagatik, eta aurrerantzean ere izan zoriontsu. Bueno, bagoaz aurrera, eta orain gai zerrendako urrengo atalari heldu behar diogu. Duela hilabete batzuk hasi zen nazio batzordea datozen 4 urtetarako batzorde eragilearen partaide eta zereginak aztertzen. Saiakera honen ondorioz, nazio batzordeak proposatzen duen batzorde eragilearen hautagaitza aurkeztuko digu organo horretako den Iratxe Mierrek. Aurrera, Iratxe. Zelako fitxaje egin dugu Gizalan Federazioan Joseba Villarrealekin, bai. Eskerrik asko, Edurne, elako militante eta gonbidatuok jaso ezazue bezarkada handi bat nazio batzordearen izenean. Elaren 16. kongresuaren azken txanpan gaudeia da, eta hemen datozen 4 urtetarako ponentzia eztabaidatu eta onartu dugu. Kongresua, denok dakigun bezala, gure organo gorena da. Eta berari, dagokio, erakunde gisa, erabakitzen, esaten eta egiten dugunaren ardura. Eta berak onartu behar du ejekutiba. Beraz, nazio batzordearen izenean, batzorde eragilearen hautagaitza aurkeztu nahi dizuet. Baina, izango da, ejekutiba nola aukeratzen den galdezkari denik, eta azalduko dizuen nola. Nazio batzordeari dagokio proposamen hau egitea. Baina ez da konklabea, ez da Euskal Porra ere, beraiekin lanordu asko partekatzeko aukera dugu, eta kontuan hartzen ditugun irizpide batzuk zuekin konpartitu nahiko nituzke. Batzorde eragilearen hautaketak enpastea eta taldearen kohesioa lehenesten ditu izen propioen gainetik. Talde horren onarpena, konfiantza, errespetua, ezinbesteko ezaugarriak dira batzorde eragileen talde dinamika eraginkorra finkatzeko. Helburua bikoitza da. Alde batetik, kongresuko ponentziaren ildo estrategikoei hobekien erantzungo dien taldea aukeratzea. Hau da, prekaritatearen aurkako borroka, lantokiak sindikalitzatzea, militantziak sustatzea, genero ekitatearen plana garatzea eta noski irabazteko plangintza egitea.
En definitiva, langileria antolatu, gizartea eraldatu. Eta bestetik, sindikatuaren eguneroko funtzionamendua bermatzeko eta bidean sortzen diren arazo, aukerak eta behar guztiak kudeatzeko, barnekoak zein kanpokoak. Eta hori guztia, esaldi bakar batean laburbil dezakegu. Erakundearekiko konpromiso zintzoa. Hurrengo batzorderagilearen hautagaitzaren proposamena ulertzeko, aurreko kongresura jo behar dugu. 2021 egindako kongresuan, 3 kide berri sartu ziren. Leire Gallego, Alasne Mantxola eta Ane Zelaia. 3 emakumeak eta gazteak. Gerora, kongresuen arteko garai hontan, Aitor Murgiaren inkorporazioa gauzatu dugu Mikel Nobal ordezkatuz. Azterketa bulegoa, politika sozialak eta ingurumena ardurak hartu zituen. Elako batzorderagilea dakizuen bezala, 12 pertsonak osatzen dute. 6 emakume eta 6 gizon proposatzen ditugu. Beren izen abizenekin bat egiten dutenak erakunde hau ilusioz eta zintzotasunez zuzentzeko prest dagoen taldea osatzeko. Garrantzitsua iruditzen zaigu, oreka bat bilatzea genero ikuspuntutik baita gaztetasuna eta veteraniaren artean. Ibilbide luzeko pertsonek esperientziatik egin dezaketen ekarpena bilatu dugu. Oreka bat lortu nahi dugu. Esperientzia eta gaztetasunaz uztartuz. Eta helburu honekin, hurrengo 4 urtetarako batzorde eragilean, 3 arduradun berri sartzea proposatzen da. Ane Bilbao, zerbitzu juridikoetako arduran, Amaia Yerberen ordez. Ane, aurreko ekainetik, ari da Amaiarekin ardura berria hartzeko prozesuan. 31 urte ditu eta gazteiztarra da. Zerbitzu juridikoetan hasi zenelan eta Gizalan Federazioen ardura desberdinak izan ditu azken urteetan. Unai Oñederra, prestakuntza, iparraldea eta estrategia soberanistak. 51 urte ditu Donostiarra, ibilbide luze du Elan, 2009tik Manu Robles Arangi Fundazioan egonda formakuntza lanetan eta azken urteetan fundazioko zuzendaria izan da. Luis Fernández, sindikalizazioa, militantzia eta ekintza konfederalak. 51 urte ditu ere, Iruñekoa da, baina Araban kokatuta urte luzez. Ibilbide eta eskarmentu handiko arduraduna. Ardura ezberdinetan egonda, bai federaziotan eta baita ere eskualde mailan, azken urteetan Ezkerraldea Kadaguako eskualde arduraduna izan da. Ikus dezakezuenez, ardura berri bat txertatzen dugu, militantzia. Eta horren ondorioz, berrantolatu egiten dugu erantzunkizun batzuk. Denbora daramagu militantzien inguruan eztabaidatzen, bai nazio batzordetan, bai eskualdeetan. Hausnarketa prozesu zorrotz bat abiatu dugu. Datozen hilabetetan jarraitu behar duguna. Eta kontuan hartuta militantzia dela gure erakundearen muina, egokia iruditu zaigu ardura hau sortzea. Eta sindikalizazio ardura hartuko duen pertsona berak bere gain hartzea. Eta bera da Luis. Beraz, Ane Zelaiak kudeaketa sistema genero ekitaterako plana eta informatika ardurak jarraitzen ditu, mantenduko ditu, eta afiliazioa eta hauteskunde sindikalak hartuko ditu ere sindikalizazioaren truke. Unai Oñederrak baita ere estrategia soberanistak ardura hartuko luke. Zabiantzak praktikan bete izan duen ardura, baina ez egoena espreski jasota. Gainontzeko funtzioetan ez dago aldaketarik. Baina bai,
datu garrantzitsu bat aipatu nahi dut. Parekidetasuna arduren banaketa erreal batean gauzatzen da, eta emakumeen eskuetan ardura garrantzitsuak daude sindikatuaren garapenerako ezinbestekoak direnak. Esan dezakegu beraz, aurreko kongresutik ona, parekidetasunean sakontzea eta ejekutiba gaztetzea lortu dugula. Ela da gure herrian antolatzen jende gehien laguntzen duen sindikatua, bizitza bizitzeko eta langile klasearen erreferente eta bozgailu libre eta burujabea izaten jarraitu nahi dugu. Jarraitu denok nahi dugu eta más sindikato, más vida. Beraz, Nazio Batzordearen izenean, kongresista guztioi batzorde eragileko hautagaitzaren aldeko botoa eskatzen dizuegu. Kongresuan erabakitakoa defendatutako duen zuzendaritza izango delako eta gure erakundea kohesionatuta eta zintzoa izaten jarraitzea zainduko duelako. Eskerrik asko. Eskerrik asko Iratxe, eta orain atsedenaldia baino lehenago bozketa egingo dugu. Kasu honetan, gure araudiaren 9. atalak dioen moduan, bozketa nominala eta sekretua behar du izan. Bozketak gogoratu hautagaitza osoari eragiten diola. Ohar batzuk bozketa gauzatzeko, 5 kutxatila jarriko ditugu hemen aurrean, bakoitzean zehaztuko da abizenaren lehen letraren arabera, lehen izkiaren arabera, nun bozkatu behar duen bakoitzak, lehen kutxatilan atik zera, bigarren kutxatilan zetik jera, hirugarrenean jetik elera, laugarrengoan emetik errera, eta azkenean erretik zetara. Emandako materialen artean dituzue bozketa honetarako beharrezko txartelak. Hala ere, norbaitek falta badu, sarreran badaude eta eskatu antolakuntzako kideei. Inportantea da, bozketa modu ordenatuan egitea eta aretoaren baldintzak ikusita, denok bozkatzera zuen eskerretik joan zaitezte, denbora daukagu, 50 minutu ditugu, eta egin kaso mesedez antolakuntzakoei. Eta joango gera hilara zilara, beraz zuen hilara iritsi arte mesedez eserita egon. Eta gero ja bozkatu ala, atsedenaldira joango gara, eta buelta ordu batak 5 gutxitan izango da. Mila esker. Langileria antolatu. Gizartea eraldatu.
berotan besarka naizazu. Bidearekin amestu duzula berriz esaitazu. Biharrak zer dakar, iragarpenek asmatzen ez badute nola jakingo dugu. Nora ez aipar, aurre ikuspenik gabeko bidaian galdu nahi alduzu. Bi begi bilore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Bi begi bilore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. La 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 la, la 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 la, la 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 la, ulertuko duzu. Ederra dela hemen esnatzea, ez dezagun aztu. Biharrak zer dakar, iragarpenek asmatzen ez badute nola jakingo dugu. Nora ez aipar, aurre ikuspenik gabeko bidaian galdu nahi alduzu. Bi begi bilore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Bi begi bilore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la Berandutu zaigu gureak egin du zorduan. Lusa galdu dugu, dirurik ez dugu ezagizurra. Ta zerua dago iluna baino ongi ikusten da. Hau ez zegoen gaur egin beharreko zerrendan. Aukeratu banu xuria izango zen ezaldie. Etorri nirekin ezaite xoratuen emaitia. Ta burua dago iluna baina ondo ikusten da. Hau bai zegoen gaur egin nahi genuenaren zerrendan. Ta hemen goaz, ta hemen gurekin eutsi gaituen lurre. Ta hartu gara hauzela zain geunden bizitzaren gailurra. Zederra den bizirik egotea denderragoa. Da zurekin egiten badut nire bidea. Zaldiak ditugula jakinez, saldu genizun potxoka hori. Nun zinen zu orduan, nili marek zukutzen. Nun zinen zu orduan, nile pari hausten. Nun zinen zu orduan, itzuli gure loa, saldu genizun.
gakoa, mina ere aldatzen da pentsaera, munduan den aldatzen da, klima aldatzen da aroz, eta taldeak zelaiz, den aldatzen da beraz, ez zerritu aldatzen banaiz, eskuz esku aldatzen du, dirdira diamanteak, txoriak abia eta arnasa amoranteak, ibiltariak bidea aldatu egiten du naiz, dena aldatzen da beraz, ez zerritu aldatzen banaiz, dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Gau ez aldatzen da aldez, euskiaren sarea, uda berrian soinekoz, aldatzen da landarea, piztiak iak jezeta, ama mazarrak bisaiz, dena aldatzen da beraz, ez zerritu aldatzen banaiz, dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Urdea ez da aldatzen, ez zergatik nire grina, nire herriaren memoria, nire jendearen mina. Bat aldatu zenak bihar, aldatzen segi bezala, baraje urrunotan ni aldatu naizen bezala. Dena aldatzen da. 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 Zazpi itxaso eta kolatuak, sentitu ditu txalupa zaharrian, orain hemen gaude mozkorturik abesten, kantauriko kaitxiki honetako txoko ilun batean. Karibeko gardenetan zanga, terranoban azurrak dardarka, itxas milak asko baina ez naiz iritsi, itxasoa eta zerua batzen dire marraotara.
Ez aldakizu arnasa falta zaidala, errekan gora noan bakoitzian, arrainen antzera itota, itxasotik apartatzian. Harrapatu gaituzte tabernako argiak, marinel bakartion bizi modu tristia, kamareroak traizu skeneko rondia, egun sentiarekin daukagu partitzia. Portuetako lamien liura, marrazo gozetien ozkada, lapurtutako bihotzatik txikiak, dauzkat itxaslabari junet ozeano azpian. Ez naiz txintxo bekatu gabian, etxean nahi duten printzipia, infernuko ateak zabaldu arte, itxasoari zordiot bere gorpuzta izatia. Ez aldakizu arnasa falta zaidala, errekan gora noan bakoitzian, arrainen antzera itota, itxasotik apartatzian. Harrapatu gaituzte tabernako argiak, marinel bakartion bizi modu tristia, kamarero ataraizo skeneko rondia, egun sentiarekin daukagu partitzia. Harrapatu gaituzte tabernako argiak, marinel bakartion bizi modu tristia, kamarero ataraizo skeneko rondia, egun sentiarekin daukagu partitzia. Soinu joleak plazara datoz, oiu ez lagunduta. Nire begiak kriskitin eizo, zehar utxun dituta. Musika ozen gizonek txalo, ama etxean sartuta. Kantua laien atzean amaika, inposak eta ezkutatuta. Musika ozen gizonek txalo, ama etxean sartuta. Jaiak ondena bihurtu liteke, kate astu dauei lotuta. Kanpoan hotza dagoeneko, eguna itzali da. Ni bitartean izpi
Konfesatuko naiz pekatuz pekatu iritzi bakoitzean. Bespentzako egun handia heldu da azkenean. Amonaren brotxea dirdirka darama bularrean. Bihotza hutsik barrenak eze haren begiak parean. Ez daki nola maitatu behar den lotura baten izenean. Bihotza hutsik barrenak eze haren begiak parean. Bere burua maitatzen sekula erakutsi ez diotenean. Bestentzako egun handia heldu da azkenean. Amonaren brotxea dirdirka daramat bularrean. Bihotza hutsik barrenak eze zure begiak parean. Ez dakin nola maita zaitzakedan lotura baten izenean. Bihotza hutsik barrenak eze zure begiak parean. Nire burua maitatzen sekula erakutsi ez didatenean. Pekatuan zamak zenbat irauten dudamoaren bidean. Konfesatuko naiz pekatuz pekatu iritzi bakoitzean. Pekatuan zamak zenbat irauten dudamoaren bidean. Konfesatuko naiz pekatuz pekatu iritzi bakoitzean. Pekatuen zamak zenbat irauten dudamoaren bidean. Konfesatuko naiz pekatuz pekatu irrintzi bakoitzean. Belar artean, bakardadean biluzik dantzan. Oinak guztirik, lurraren erdian, belarrarekin jolasean. Pentsamenduak joan egin zaizkit egunarekin batera. Iluntasunak hartu egin nau negar malkoak. Gau ilun honen azken arnasketaren azkenengo segunduetan nik ere oiukatu egingo dut. Munduak hasten banau, lurronek askatzen banau, zerbait utzi beharko dut, behintzat euritanten artean. Ilargiak erakusten duen, aurpegiaren aurrean eskatzen diet, oiukatu zizar galduei, nire negar malkoek ernaldezatela lurra, nire arimarekin energia banaiz. Gau ilun honen azken arnasketaren azkenengo segunduetan nik ere oiukatu egingo dut. Munduak azten banau, lurronek askatzen banau, zerbait utzi beharko dut, pentsat euritanten artean. Bada ez bada banoa, egaka ez bada enoa, nire gorputzak eskatzen dizkidan artea apurtuetara. Bada ez bada noa, egaka ez bada enoa, zeruak eskaintzen dian amindeira. Bada ez bada banoa, egaka ez bada enoa, izpiluan ikusten dudan elektrizitate urkauzira, energia urkauzira narama, bideo energia banaiz, lurrean idatzi
Itxasoak aztura du zure izena, gurea zen hondartz hortan